Eguardion danoi eta ongi etorri Endesa Liga da 6. jardunaldia, gaur hemen Miribilan Bilbon gara, Eska Bizkaia eta Unicaja aurrez aurre, biak ere lau garaipenekin eta porrot bakarrakin dira orain arte, eta beraz arerio zuzenak dira orain eta baita denboraldia amaieran ere seguruenik. Juan de la Vegak dagoeneko protagonista badauka, Juan, aurrera. Arratsaldeon guztioi, bai, alboanek Eska Bizkaiko entratzailea daukagu. Fotis Kachikariz, buenos días. Buenos días. Bueno, vaya partidazo, ¿no? Dos equipos con dinámicas ganadoras y con mucha confianza. Sí, la verdad va a ser un partido muy bonito, ¿no? Muy bonito, muy tenso. Es un equipo, la verdad, muy profundo. Tiene una plantilla con 12 jugadores con mucha calidad. Es un equipo nuevo. Y la verdad hay que jugar muy bien para ganarles. Están en una buena racha en Euroliga, en la Liga. Y la verdad la clave va a ser la defensa de 40 minutos, porque es un equipo que castiga los errores, y controlar el rebote, porque si hacemos un buen trabajo con los exteriores en su tiro, hay que controlar el rebote para luego tener las opciones, ¿no? Ganar el partido. Durante la semana habéis tenido varios problemas con jugadores físicos, algunos problemas físicos. ¿Qué tal llegan al partido esos jugadores que han tenido problemas? Bueno, no podíamos entrenar como queríamos, pero bueno, eso pasa. Los jugadores están bien y ahora es más una cosa de cabeza que otra cosa, ¿no? Físicamente el equipo está bien, tenemos el problema de Adrien, que no puede jugar, pero bueno, yo creo que el equipo está en una buena dinámica y creo que vamos a ganar hoy. Y a la última, Unicaja del año pasado trae recuerdos, algunos buenos de Euroliga. En Liga no fueron tan buenos. ¿Hay cierto ánimo de revancha en el partido de hoy? Bueno, en cada partido el equipo está motivado. Y no podemos pensar del año pasado. Ya está. Y hay que ver, hay que mirar el presente y nada, estamos en una situación buena, jugamos en casa y queremos seguir invictos en casa, ¿no? Con un fortín en Miribilla. Vale, pues buena suerte para hoy, para el resto de partidos. Horiesek ba, Fotis, Kachikarizen hausnarketak gaurko partidarako. Kachikarizen hitzak bai, eta gogoan izan, datorren asteazkenean Eurocupen hasiko duela, aurtengo Europako ibilbidea Bilbao Basketek, eta Europan hasteko ere gaur irabaztea ona konfiantza hartzeko, ez da, Josean, egunon? Egunon, noski baietz, baino hala ere, beak esan du nahiko garbi ez, partida zaila gogorra, zenbakiak adierazten dute, Unicajaren alde daudela balorazio arloan eta errebotean, eta pentsatzen dut gogortasunarekin egin beharko dutela bere lana gaur ere. Bai, gogor jokatu beharko du, atzetik hasita gainera, ikusi duzu zer esan duen Kachikarizek argi eta garbi. Lau irabazi dituzte eta bakarra galdu, Unicajak Real Madrilen kontra galdu du, eta gogoan izango duzue, denboraldiko Endesa Ligako lehenengo partidua galdu zuela, Larrokan Gran Canariaren kontra, Kanaria Handiaren kontra Bilbao Basketek, orduzkeroztik irabazi egin dituzte, guztiak Europan ere Euroligan ondo dabil Unicaja, eta jakina, Unicaja azkenean ligan, Endesa Ligan eta Kopan eta arerio zuzena izango da. Garbi uki behar du hori, Bilbao Basketek eta garbi dauka. Seguro bai, eta urtean apustu galanta egin dute, aldaketa nabarmenak, jokale asko berriak dira, egokitzen ari dira, baina kalitate handiko jokalariak, ez? Bai Gizt eta Simon, Fran Vázquez, Jiménez, Dragic, berrikuntza asko, kalitate izugarria eta entrenatzailea ere oso berezia, ez? Repesa jauna. Hori da, Repesa da entrenatzailea eta honen taldeak beti gogorrak izaten dira, eta gainera taldea nola ia erabaten berria, hain zuzen ere Zoric eta Lima dira batez ere igaztik gelditzen diren jokalari bakarrak, antolatzaileak aldatu egin ditu, Calloway eta Williams dauzka orain Unicajak, barrukaldekoak ere bai, Perovic ekarri du, eta Vidal lesionatuta dago oraindik, baina taldean dago, eta Repesak nola aldatzen dituen taldeak, nola aldatu dezakeen talde bat entrenatzailearen izaerak, ezta? Bueno, noski baiet, ez nola egiten dan lana, ze baimenak eta zer ez duen usten egiten, gauza asko dira, ez, disiplina aldetik. Normalean, nortasun bereziak izaten dituzte entrenatzaileak, eta Repesa alakoa da, ez, askotan erakutsi du Europa mailan nolako entrenatzaile puska den, eta zenbateko berrikuntzak eta ze jokalariak garrantzi handikoak ekarri dituzten, ez, entrenatzaileak ere asko esaten du hortaz, garrantzi handiko jokalariak horregatikan etortzen dira askotan ere.
Eta beti bezala ikuskizuna hemen Miribilan, taldearen aurkezpenean lehenengo ikusi duzue, Men in Black, beltzez. Taldea beltzez jantzita dagoelako etxeko partiduetan. Bilbao Basket ere aurten erdia behintzat taldea aldatuta. Eta aurkezpen ikusgarria orain Hamilton. Sekulako partiduak egin ditu orain arte, hasi ondo hasi ezpazen ere. Esan dizuegu Morman faltako dela. Veteranoak Herbel eta Mumbrú orain denborari gehien Bilbon daramaten jokalariak dira. Eta jakina, orain baita gazteak ere. Sergio ikusten ari zarete hau, Santurtzitik etorritako bizkaitarra. Eta joku antolatzaile moduan, Raúl López eta Ziziz. Egia esan, gauza handia da honelako bi antolatzaile eukitzea Bilbao Basketentzat. Bi antolatzaile galantak, oso adimentsuak, eskarmentu handikoak, desberdinak. Eta horrelako bikotea izatea, ziurtatzen du, joko aldetikan, segurantza izugarria ematen dudako. Aurkezpena egin du Bilbao Basketek baita Unikajak ere, estudiotara goaz berehala zuzenean, Endesa Ligan 6. jardunaldian, Jeska Bizkaia Unikajaren kontra. Punta-puntako neurketa gaur Miribilan. Jeskrap eta Unikaja bolada ikusgarri batean daude murgilduta. Bizkaitarrek 4 garaipen daramate jarraien eta Andaluziarrek 6, Euroligakoak barne. Bilbao Basketek estreinako jardunaldiko porrota lehenbailen ahaztu eta ondo baino hobeto erantzun du joko sendo eta eraginkorra erakutsita. Katxikarisen taldea konfiantzaz gainezka da eta edozein joko motara, puntuazio altukora naiz basukora moldatu daitekeela erakutsi du. Bizkaitarrek Adrien Mormanen baja izango dute neurketarako, eskuin hankan zuntza ustura bat baitu frantziarrak. Mumbruk, Raúl Lópezek eta Pilepitxek ere arazo ezberdinak izan dituzte astean zehar, baina badirudi gaur kantxan izango direla hirurak. Euren gaurko aurkaria Unikaja ligako talde boteretsuenetakoa da. Talde guztiz eraberritua baina udan merkatuan ezin hobe mugitu dena. Denetarik fitxatu du, jaurtitzaileak muskulua, esperientzia eta batez ere talentu izugarria. Euren fitxaketarik onena dena den entrenatzailearena izan da. Jasmin Repesa kroaziarrak izaera irabazle eta sendoa zirrizendu du taldea. Azken denboraldietako itxura biguina atzean utzi du Unikajak eta gainera badirudi taldeak oraindik ez zuela bere goia jo. Eguerdion danoi berriz ere Miribilatik Endesa Liga da bai 6. jardunaldia. Euskal taldeentzat 3 partiduak gaur. Hemendik Bilbotik Jeskrap eta Unikajaren artekoa eskeniko dizuegu. Zuzenean, bi taldeak orain arte 4 garaipen eta porrot bakarrarekin dira. Eta sailkapenaren goikaldean jakina 6. lekuan dago Jeskrap eta Unikaja berriz 3. Kalauei urtasun Simon, beste biak ez ditut ikusi. Kosta Perovic eta James Hicks izango direla. Hori da, hasierako bostekoan Unikajan eta Jeskrap Bizkaiari dagokionez, Ziziz, Basileiadiz, Mumbrú, Herbel eta Hamilton. Hauetxek, Repesak eta Katxikarisek partidua hasteko aukeratu dituzten taldeak. Eta deigarria behar bada, Josan, Basileiadiz bi moduan edo eskolta moduan. Hala iruditu zait, behintzat bostekoari begiratu ezkero. Aurten, Katxikarisek beste rol hori ere eman nahi dio antza greziarrari. Oso talde altua kantxaratzen du normalean Repesak eta pentsatzen dut agian horregatik prestatuta izango zuela, horrelako bosteko bat kantxaratzea. Eta nahi ondo iruditu zaitez, ikusita gaineaz Alex Mumbrú egoera honean dagoen, jokatzen du hor egaleko altuko moduan, batzutan ere egal pivot moduan ere, eta nire ikuspuntutikan iruteratik nahi du zaintasun guztiak jarri Repesari. Repesa hor Bilbao Basketeko Ugazabarekin berriketan, akzionista nagusiarekin ikusi dugu, Arrinda jaunarekin, eta lehenago, ja urte batzuk baditu zuenak, ezagutuko zenuten, Rogers ere hor zen. Real Madrilen eta Valentzian jokatutako Amerikarra orain, Oklahomarako lan egiten du Europako eskautinean, bera da, arduraduna. Jasmin Repesa bai, kroaziarra, aldatu egin du taldea gizonenek, izagera gogorra dauka. Hasi egingo da partidua.
Bilbao Basket, Jeskra Bizkaia, alde batetik etxean partidu guztiak irabazi nahi dituzte, eta Unicaja bestetik. Callaway. Joan den urtean Andaluzian zegoen, baina Sevillan aurten Malagara joan da. Gist, Fenerbahcetik etorritakoa, eta Perovic, hau Barcelonatik. Hasierako bostekoan dauden guztiak beraz, ara, hasierako jaurtiketa irukoa Simonek eta Barrura. Ez dugu horrelakorik ikusi naiz, Simon sekulako partiduak egiten ari da aurten. Bai, egia da, ez, beha da baloratuena bere taldean, oso egaleko trebea eta zitala, eta pentsatzen dut gaur ere bereak egiteko aukerarekin kantxaratuko zen. Txapela ipini diote hor, eta berriro jaurtiketa, errebote luzea orain. Errebote luzea Callawayren eskuetara, etorri da. Callaway eta Gist, ez zegoen hor, Simon lagunari begira, hala ere baloia hartu du, Perovic, barruraino sartu nahi, ez dauka hor, nora joanik, Herbel, kanpora, ezin jauzi egin behar bezala Mumbruk, eta azkenean baloia berriro ere kanpotarrentzat izango da. Ondo Unicajaren defentsa, saiatu dira hor oztopatzen pasea, ezinean ibili dira, eskua sartu ezkero falta pitotzeko arriskua, eta ondo itxi diote paseko marra guztia, eta beste jokalariak Jeskrapekoak geldik, ez? Hori da, harritzekoa. Urtasun, Euskalduna, Iruñako Nafarra, Txemi Urtasun, honek ere minutu asko jokatzen ditu, orain arte, Unicajan, hau ere Sevillatik etorritakoa. Ziziz. Minutu asko, bera da taldean minutu gehien jokatzen den jokalaria, eta balorazio arloan, Simonekin batera bera ere da onena. Lehenengo 2 puntuak lortu dituzte bilbotarrek, baina ara, bizkor beste saskiraino Unicaja. Txemi Urtasun Nafarra oso azkarra da, trebea, saskiari begira, gero eta hobeto egiten du bere lana defentsan, baina erasoari begira konfiantza emanezke oso arriskutsua da jokalario. Basile Iadiz, hau ere on fire, bero eginda dabil, azken partiduetan, Valladolideko alekuko Hamilton berriz ere. Bitik bi, oraingoz, biko jaurtiketetan berak sartu ditu. Bilbotarren 4 puntuak oraingoz. Eta hemen aurkian ez genuen horren ondo, bertatik bertara ezagutzen Jasmin Repesa, baina azten nolako ikuskizuna, une oro mugitzen, garrasika, eta benetan oso sartuta partidan, entrenatzaile kroaziarra. Errebotean Mumbruk, eta jokua antolatzeko erantzunkizuna Zizisek gora, hor Hamiltonentzat zen pasea, baina igerri egin diote. Bai, eta ez daukan erreza, ez pasabidea oztopatuta, hor Perovic aurrean, Perovic oso altua da, erraldoia eta hori gainditzeko zailtasunak ditu, ez? Bita 18 da. Pentsatzen dut saiatuko direla berriz ere jokaldi hobeiten. 2 metro eta 18, hala ere Katxikarisekor pertsonala egin duela Perovicek eskatzen zuen, hala esate zion behintzat epaileari. Orain pertsonala Basile Iadizek. Keinu baten bidez irabazien dio, ez? Basile izi ondoko marra Urtasunek, eta hemen erakutsi du, ez? Ze kalitatea eta ze fina den jokalari Navarra. Hamilton eta Perovic, kanpora Perovic, Callaway kirukoa, ez da sartu. Errebotea berriro ere ikutu egin du Perovicek eta pertsonala Hamiltoni bultzatu egin diolako erreboteako lehian, eta bai, berari edoitzaio falta, lehenengoa. Lekua hartuta zaukan Perovicek, eta oraingoz nagusi, Barsatik etorritako mutila. Jaurtiketa ez da sartu, Urtasunena, errebotea beltza da, Ziziz. Ze jokaldi egin behar duten adierazi eta landu. Herbel. Blokeora Hamilton, Ziziz bera kanpora, Mumbruk irukoa da, Barrura. Iru. Zer dan pazientzia eta zer dan extra pas hori, ez da? Guztiak eskatuta gelditukea, behar bazuen aukera bukatzeko saskiraketa, baina irekita ikusi du hor Mumbruk, eta begira, ze etekina atera dion jokaldi horren. Urtasun badi joa Barruraino, eta begira, zer egin duen. Bera bakarrik eskatzeraino, sukalderaino. Abila da Nafarra oso, Herbel.
Mumbruren bila orain, Zisis bestaldean bazterrean dago eta etorri da, greziarra. Berriro ere Keinua, Basileiadisek irukoa, baita hau ere! Baita hau ere, Basileiadisek sartu egin du. Eskra Bizkaia aurretik, 10-7 lehenengo gaurko partiduan. Erasoko aljisti. Baize, Ana Kardusek zalantzak izan ditu, berak ez du adierazi, baina atzetikan Martin Bertranek ez du zalantzarik edukita erasoko adierazi du. Lehenengo nekatzelanak edo egin ditu Perovicek, orain Zoric bostekora, repesa, Perovici zer egin behar duen esanez. Bai, eztabaida bat zuten hemen aulkian eta Martin Bertranek esan dio, bueno, aulkian sartzeko ze kantxa barruan zeuden ikamikan, repesak eta hori da, ezin zuen baloia atera Mumbruk. 10-7 aurretik, Bilbao Basket, Mumbru. Zizi, honek Erbeli, eta Erbelen jaurtiketa, ez. Errebotearen birila Mumbru joan da, Kalauei baina handiagoa dela jakinez, baina Kalauek badu jauzia eta gainera leku hartuta zeukan. Zoric, ondo oraingoan. Badu jaurtiketa hori, Zoric. Bai, oso ondo ari da jokatzen orain ez du Unicaja, ez? Ikusten ari gira biru pasetan erabakitzen dula jokaldiak. Eta zailtasun batzuk badituela Geskrapek ondo babesteko bere defensarekin jaurtiketa hori. Mumbrurena izan da jaurtiketa irukoa, kontrarasoan bizkor, Zoric, lo harrapatu du Hamilton. Eta hala ere, eta zerre, Jasmin repesa. Bai, entzun dituzuen kolpe horiek, repesa kankarekin parkearen kontra eginikoak izan dira. Kanpora Basileiadisek irukoa, ez da sartuko. Eta Zoricena, pertsonala. Ez dago konforme. Gutxitan egoten dira, jokalari. Konforme. Bai, badakizu hor erreboteko borroka hortan kontaktu asko izaten da, bultzadak, besoak erabiltzen dira eta askotan zeini edo nori adieraztea falta hori zaila izaten da. Horregatik askotan sinistu ezina izaten da, ez neria. Nik ere jaso dez bultzada bat, Ara, jaurtiketa orain Basileiadisek, pertsonala, egin dio Urtasunek, eta ez dakit irukoa zen edo ez. Bi jaurtiketa izango ditu. Bai, bi jaurtiketa izango ditu Basileiadisek. Ez dut zapaltzen aritzara, gutxigatik, baina ikusiko dugu. Bai, barruan zen nabarmen. Bai, barruan zen nabarmen. Ondo iritsi da Urtasun, punteatu dio, baino gerritikan bultza egin dio eta desorekatu gendu pixka bat, eta horregatik pitatu diote falta hori. Basileiadis, Estudiantesen kontrako partiduan, berak sartu zuen irukoa, garaipena, taldeari garaipena eman zion irukoa, eta gero Valladolidin ere sekulako partidu egin zuen 28ko balorazioarekin. 24 puntu sartu zituen orduan, eta aipatu bezala, bi moduan, eskolta moduan ari da jokatzen partidu askotan aurten Basileiadis. Lima. Williams orain jokua antolatzen, barrura, Zorici, eta honek sartu egin du saskiratzea eta gainera Mumbruk, pertsonala. Bai, eta berak onartu egin du, Bera laltxatu deskua. Beraz. Oraingoan bai. Aldaketak. Bai, horren aurrean agian Katxikarisek bi aldaketa egingo ditu, Mumbru, alaxe da, ulkira doa, bero ordez Rulle Grimau, txalo artean Mumbru, eta baita Hamiltonen ordez Rakovic kantzaratuko da. Bestalde Unicaja bere repesa, aurkiko dantzarekin jarraitzen du, Jimenez kantzaratuko da, honezkero laugarren aldaketa Malagakoen bostekoan. Jimenezen ibilbidea, Josan? Luzea. Bai, gero. Luzea, baina pentsa, utzi egin behar zuela saskibaloia, hemen da Erbel! Bai, ez du Goitibera sartu nahi izan, baina seguru Belgiarra 14-13, Goitik Bilbao Basketekoak. Ondo dago, ez da? Kontrarasoan ere korrika egiten badakitela erakustea Unicajari. Bai, puntu errezak normalean sartzea estresa sortzen du defentsan eta konzentrazioa eskatzen dio aurkariari, balantzeari begira. Begira, zelan egin dio orain horre Zoricek Rakovici, Abisua da. Perovicekin lehen, Zoric, Hamilton jezarlekura eta bain, Rakovic barruko borrokarako.
Orain bestaldean, Rakovicek gakoa, baita honek ere. Oso ondo, dotorea bai. Pilokoak ari gara ikusten. Kanpotik, Basileiadis eta Mumru, eta Rakovic orain barrutik ere bai. Eta Unika Jantze esanik ez, Zoric eta Perovic lehenengo, baina kanpotik ere jaurti dute. Bai, borroka polita, ez, lehen adien aitortu dugu, ez, partidan hasieran, ze bitalde luzea diren aurrez aurre, eta agian horregatik hainbesteko errotazioak, ez, badakitelako gainea astean zehar partidak izango dituztela, jendea normalean gehiegi ez nekatzeko, partida honek ere berre garrantzia badauka, eta entrenatzaileek ezagutzen dute, ez, nola, ze plangintza eraman berrezen partida. Bai, beste falta bat, bosgarrena da honezkero eskerapentzat, hemendik aurrea jortik eta libreak eta serrea, ermaidatik, falta gehiegi, adierazten omen ari dira epailek. Bai, hor gainera bigizon gangainean zituen Zoricek, bazterrera, kantxaren euskinaraino, kornerreraino, erpineraino eramanda zegoen. Taldeak prestatzen dute partida, baina epaileak ere bai, ez? Epaileak badakite, ez? Aldez aurretik ze partida bete behar duten, hitz egiten dute alkarrekin, ezauten dute bi talde luzea direla, ze kantxa den, zer adierazi edo zer ez, nun jarri mugak, hasieran, bi talde hauek faltazko egiten dituzten taldea dira, oso luzea direlako, eta agian horregatik nahi duten moztu, ez? Hasieratik partidaren erritmo hau. Eta langa ipini, nun dagoen langa, ez da, jokalariei adierazi. Basileiadis eta Zisis. Orain Zoric kanporaino irten da, hor dauka Basileiadisek, ala ere pasea etzen oso ona. Ez tira konpondu, ez dute elkarru lertu hor. Erbelek eta Basileiadisek. Utsartea beraz, 16 eta 16 partidua berdinduta. Eta hasiera batean geneukan susmo hori Andalur, alaxe ari gara ikusten, ez da oso serioa da, hau partidu, beste maila bateko partidua. Maila honiko partida da, ez, horrelako bitaldeak horrez ikustea, eta badirudi, ez, luze joango dela partida. Repesa. Let's go. One time. Set two. Carlos. Awesome, Carlos. Diagonal. And stagger for you. You understand? Okay. Let's go. Eta Miribilari dagokionez oso itxura ona dauka kantxak, nik esango nuke, ia beteta dagoela. Bai, ia beteta, honezkero eman digute sarrera, ikusle kopurua. 9.732 dira, guztira hemen bildu diren zaleak, oso itxura ona. Horrendik ere zaude igual partian erabat sartuta zaleak, baina pixkanak azur gaude, sartuko direla eta bere taldea bultzatuko dutela. Taldeak ere beharra daukan enian Jimenez eta Dragic ere orain jokoan da, urruneko jaurtiketa ez du asmatu hor. Augusto Limak, errebotea ala ere berriz ere kanpotarrentza, Williams. Eta jokaldia egin aurretik lehenengo repesari begiratu, Ba ezpadan ere, zer egin behar dut? Hori, venga, ba. Egin dezagun ba. Hor da Williams. Zorichentzat behar zuen itxura baten, baina berak jaurtiko du. Ez da sartu baloia, errebotea Zizisek. Bosten kontra, jokaldi askotan. Kanpora, Rakovic eta Grimau. Zisis berriz ere. Orain bai, orain pertsonala egin diote. Lehen eskatu du, bi edo hiru bider, bere barneraketetan, bere ustez, egiten ziotela. Baina, orain ez. Orain eskatu ez, eman egin diote. Eta abisua Basileiadisi. Keinurik ez egiteko behar bada. Hala irutu zaitez? Bai, hala ematen zuen hemendikan, ez? Ana Garrusek hori esan dio, ez? Neiko gerturatu eginda eta esan dio lasaitzeko zerbait.
Baina oso jokalari kanporantzakoa da Basile Iadiz, ezta? Beroa da, mediterraneoa da. Eta joko antolatzaile aldaketa. Bilbao Basketek. Lan polita egin du, Fizisek orain arte. Oso ondo eraman du bere taldea. Eta goiti da gainera Geskrap, 17 eta 16. Williams eta Raul López orain aurrez aurre. Bai, ikusten zagun Raul López zelan dagoen, astean zer abduktoretan arazoak izan ditu eta ez du gehiegi entrenatu. Hoi baino gutxiago entrenatu du. Jimenezek ezin, Rakovicek errebotea, eta hor da Raul López. Hemen dauka Basile Iadiz zain, barrura egin du. Rakovici, pertsonala. Garbi-garbia gainera. Limak. Ondo Rakovic hor badirudi argibideak nahiko garbi dauzkala, erreboteak bea jaso du, lehenengo pasea azkar eman, eta kontraerasoa bea izan da, kontraerasoan lehenengo jokalaria iristen beko zutoinea, bazekielako aukera, bazeukala jokatzeko buruz buru, Limaren aurka. Eta orain Vázquez, gizon handiena, baina Gist eta Jimenezekin ere, talde hau aparta da gero. Gogoan izan Euroligan ari direla jokatzen aurten, besteak beste, igaz, hemen azken aurreko jardunaldian, Bilbao Baskete galdu egin zuelako Unicajaren kontra. Eta partidura oso garrantzitsua zen, ze badakizue, denboraldi txarra egin zuen Unicajak igaz, eta Euroligako lizentziak altzekotan ziren. Baina Bilbao Baskete galdu, Unicajak arnasa hartu zuen, da begira ze taldea daukan aurten. Euroligan gainera partidu bakarra galdu dute. Bai Euroligan bat eta baita Endesa Ligan beste bat. 17-16. Goiti Jeska Bizkaia. Williams eta Dragic orain txikiak. Williamsek berak barrurantzakoa egin. Vázquez txapela ipini dio. Rakovicek personala eskatzen zuen hemen. Miribilak eta azkenean bai, bigarrenean bai. Baina zenbaterainoko garrantzitsua den jendeare bai, ez da? Bai, hemen presioa somatzen da, eta murrunpa izugarria entzuten da, noiz behinka epaileak ere sentitzen dute hori, repesak ere bai, lehen uztarte hortan bere ahots urratuarekin zaitasunak izango ditu bukatzeko partida horrela, eta presioa horrelako partida estuetan garrantzi handiko izaten da. Jaurtiketak beraz, Grimauk orain. Bai, eta ikusgarria da Unicajaren sakontasuna, Euren aulkian, etengabe aldatzen jokalariak eta minutu batetik bestera, bosteko aera bat ezberdina da. Orain Simone Tortasun sartu ditu, barne jokoa ere berria da Vázquez eta Gistekin. Bigarrena ere bai, Grimauk. 19 eta 16. 53 segundu baino ez dira falta lehenengo laurdena bukatzeko. Eta Rakovic hor sikatzeko lurra ari zen eskatzen, ez da, lehortzeko. Bai, gero lesionaturik ez izateko gogoan izango duzue, lehen Juan de la Vegak esan bezala, eta entrenatzailea berak ere Katxikarisek esan digu. Adrian Morman lesionatuta dago, soleoan dauka min, eta normalean hori 2-3 asterako baja izaten da. Ikusi dugu, partidua hasi aurretik jaurtiketak egiten, baina eserita noski. Eskumuturra ez galtzeko. Gist. Simon. Rakovicen alda. Pile pitxena dela esango nuke. Ez Rakovicena, bai, Rakovicena. Bigarrena du. Eta Mamadou Samb jokora. Ez dugu hainbeste ikusten. Bataz beste 10 minutu baino gutxiago jokatzen ditu. Nik gogoan dauka Barsaren kontrako partidua, orduan oso partidu polita egin zuen. Biziberritu, pizgarri izan zen orduan Mamadou Samb. Baina begira, Rakovic bikin dauka, Hamilton ere bai. Agian momentu hona da, lehenengo laurdenen bukaeran gaude, arrisku gutxi dago, Sambentzat ere aukera ona, minutu batzu jokatzeko, presioa hundigirik gabe eta arnasaldi txiki bat ematen dio, erbeli hor barrukaldean ere. Gora begira, Raul López, barrura, Hamilton garbi-garbi, erraz, Giz lurrean,
Eta 21-17. Azken jokaldi, azken jabetza, lehenengo laurden honetan, Unikajak izango du. Williams, Gidari, antolatzaile. 6. Barrurantzako keinua, bera bakarrik egingo aldu ba. Pertsonala dela. Epaileek, naiz eta Raulek bazekien hor, personalik egin gabe ere, nahikoa ondo defendatuta zegoela zulo hori, zirriketu hori. Bai, argiketa bat egin diote, ez, nahiko garbi zion gaineaz Marcus Williamsek nahizula bukatu jokaldi hau. Eta Hamiltonena da. Bai, azkenan Hamiltoni erori zaio, bai, eta bigarrena du ere. Jokalari guztiak irekita, Raul Lopezek laguntzak eskatu dizkio, zonakako itxura hartu du defensa horrek, baina buruzkoa zen, eta laguntza, azkeneko laguntza hortan Hamiltonek egin du falta. Eta utxartea, azken 3 segunduak jokatzeko. Oso parean doa gaurko partidua. Bilbao Basket eta Unicaja aurrez aurre. Endesa ligan diren talde handietarikoak. Jakina. Katxikariz. Raúl, amigos. Sí. Te van a cambiar, Alex, te mira. Vas a pasar a Nikos. Luego hace un buen bloqueo. Sí. Vale. Y now, we play penetration. See how the red react. Raúl is over here. Or if Raúl gets the ball, Nikos is coming. And bring it there. Alex is over here. Don't press too more high. Or subirlo un poco. Zuek etxetik, guk hemendi baino desente hobeto entzuko duzue, hor Katxikarizek esandakoa, ze hemen dantza musika daukagu, ederra bai? Bueno, jaurtitzaileak atera ditu, zerreko eraso honetarako, eta hor eskinetan kokatuko ditu Pile Pitch eta Basile Adiz. Raul Lopezi esan dio, bueno, berak eramateko, baloi egotzaren ardura ikusiko dugu. This segundua baino ez, jaurti bai. Eta bada espadan, Dragic atletik etorrita, taimina ondo harrapatu dio, txapela ipini dio beraz, 21 eta 19 horrelaxe bukatu da lehenengo laurdena, Miribilan goitik, Eska Bizkaia. Bat eta 19, Eska Bizkaia aurretik da markagailuan, baina oso estu. Izan ere, datuei eta zenbaki begiratzen baldin badiegu, baita joku sensazioari ere, Josan, orain arte bentza pareko doa partidua. Exigentzia handiko partia ikusten ari gera, ez? Bi entrenatzaileak ere badakite, agian horregatik gana inbesteko aldaketak bi taldeetan. Jokalari hoberena hori izan da, lehenengo laurdenean, Zoric 9 punturekin, eta badirudi ez, lan bikaina egin bat dutela. Zerbait baldintzatzeko orain arte partidan ikusten bi faltak dituztela bai Rakovicek eta Hamiltonek. Zama galanta ez, barruko joko hortan. Pentsatzen dut kontaktua izan ja alde batean eta bestean, baino agian eskuak erabiltzeagatik kitatu dizkiete ez, horrelako falta horiek. Oain kontu handik ibili beharko dute, laurden honetan. Bigoitik beraz, Eska Bizkaia, lau ere izan dira, baina horixe diferentziarik handiena. Eta bigarren laurdena azteko dena prest hemen Miribilan. Lehen esan du Juan de la Vegak, ia beteta dago. 9.000 da piku horatzen dut, ez da? Bai, 9.000 eta 32 zazki. Eta bai, pixkanak hori esan dute, bueno, horrendik ez dela guztiz girotuta, baina jokaldi pare baten ondorioz, bai, guztiz sartu dira partidan zaleak. Bero bai, eta hor ikusi dugu, Rodgers. Lehen esan dizuegun, Ronnie Rodgers, ACB ligan, bai, Real Madrilekin eta bai Valentziakin jokatu zuen gizona, eta bere alboan zeukan beste mutila beltza, hori Will Dawkins da, eta honek Estatu Batuetako NCAA-ko unibertsitateko scouting guztia berak gainbegiratzen du. Horea da, noski. Bilbao Basketentzat ere honelako jokalariak hemen, honelako
teknikoak hemen izatea, seinale ona, izaten da hori beti, ez da mapan bazaude. Badakite Bilbo nun dagoen, badakite Bilbao Basketek nun jokatzen duen. Biztek, bitartean jaurtik eta sartu du, ikusi duzue, hirukoa gainera. Orain Mumbruk erantzuna, ez, errebotea Rakovicek, keinua, eta bigarrenean bai! Handia da, Fran Vázquez. Eta hala ere, alde batetik lehenengo eta gero bestetik, 2 metro eta 9 zentimetro ditu Fran Vázquezek, hala ere Rakovicek dantzan ipini du oraingo jokaldi honetan. Horai arte oso ondari da jokatzen, ez? Milos Rakovicek partida bikaina betetzen ari da, azkar ari da jokatzen gaina, zindartzu. Eta badirudi, ez? Berdin jarraitzen badu garrantzi handiko jokalaria izan litekeela gaurko partidan barrukaldean. Bai, legea, bere legea ezarri nahi du barrukalde horretan. Grimau, aloguekin, eta eskukoa zaplastada eman dio orain. Epaileen ustez, beraz pertsonala eta horregatik Williams berriro ere jokora. Ez zaio gustatu, nonbait, prepesarik kalugeik egin duena. Ez bat ere ez nahiko aztoratuta, bigarren laurden honetan, aurrekoan ere Fran Vázquez sekulakoa bota dio, gainera jisten hirukoaren ondotik, eta adiz, orain badirudi norbetek gutxartea eskatu duela, ez zegoen argi nor, baina, bueno, antza, bai, repesak berak eskatu du, eta eman egin diote. Eman egin diote, bai. 25 eta 22, nonbait, repesaren exigentzia maila aspalditik ezagutzen dugu, baina nonbait ez zaio gustatu bigarren laurden hau nola hasi den, 10 minutu terdi baino ez da jokatu. Hala ematen du, ez? Hala ere, esan behar dugu, ez? Saskibaloi kontrola gustatzen zaiola askotan repesari, baina gaurko partidan ikusten ari girela. Hauntza eta hauntzako abiadura galanta. It's important because we have to control the rebound and run the game. And that's the reason why we're on the court now to make the tight run. No walking. Let's play. Right there. Go side. Go side. On side. Nik uste, bronka herrieta egiteko bakarrik gelditu duela jokoa, ezta? Eta abotxik ez daukala diozue, baina ulertu, primeran ulertu zain, pasarre dago. Errebotea hobeto zaintzeko ere esan die. Gogoratu behar dugu Unicaja dela ligan errebotea hoberen zaintzen duen taldea, errebote gehien hartzen duen taldea. Eta bueno, hori agian eskatzen ari zaio jokalariei. Hala ere, orain arte, Bilbok errebote bakarra lortu du erasoen. Orduan, ez dakit ez zergatik hori, badakigu, ez, zaindu berreko argudio dela, baina. Haien aurreko jokaldian izan delago, justo errebote hori. Bakarra ez du nahi. Rakovicek baloia lapurtu orain, nola! Ze ondo dagoen gaur, Bai. Azkarra gainera. Defentsan honelako jokoa ikustea pivoten aldetik ez da oso ohikoa, gainera Uztaitik urrun txamar, Mumbruri ez diotela pertsonalik egin diote hor epaile Williams, Raul López dauka parean, Williamsek sartu egin du. Behin da berriro esan du Katxikarisek, Unicaja talde oso ona da, eta huts eginez gero, kale eginez gero, hori gero, beraiek bestaldean, asmatu egiten dute eta igerri egiten da. Basileia dizirukoa ez, erreboterik ez zeukan hor, Bilbao Basketek, ez dago konforme Katxikariz. Zonakako defensa jarri du horrepesak, 2 eta 3koa, eta azkarregi egin du, ez? Irakurketa on bat egin baino lehenago, erreboterik ez zegoen esan duzun moduan, inorez, beko zutoinean eta inguruan ere, eta aukera guztiak Unicajarentzat. Errebotea Rakovicena zen itxuraz, baina bi bider Fran Vázquez, hori da hori borroka egitea, eta hori da hori asmatzea. Bi gizon zituen gainean eta hala ere Fran Vázquezek berak hartu du bi bider eta begira orain zer egin duen. Haundia da mutila, oso jokalari ona, da benta berriro dakigu gainera, beste talde batzutara, NBA-ra joateko aukerak izan dituela, eta hala ere nahiago duela hemen inguruan ibili, baina zer jokalari puska. Raul López, bai! Iru, Raul Lópezek. Taldeak arazoak dituenean, to! Bai, hor desoreka bat lortu dute bi paseekin, ez? Hor urrutu txamar gelditu da, eta Raul Lópezi horrelako aukerak eman ezkeo askotan erakusten du, ez? Nolako eskumutro dauka. Rakovic, azte borroka ari garen ikusten, Vázquez eta Rakovicen artean. Hor da, Rakovicentzat, lurrera, mutila.
Eta baloia. Bilbao Basketentzat. Genuen hemendik ikusten. Txaloak, bai. Braka uitzentzat. Zenbaki honak egin ditu orain arte. 4 puntu, 3 baloi lortu ditu lapurtzea, 2 rebote daramatza orain arte eta sensazio oso onak ari da ematen gaurko partida. 3 urte eman zituen Esparta San Petersburgon, bakizue Montepaschi Zalgirisen ere ibilitakoa. Serbiarra. Keinua, Hamilton, esku bakar batez ez, berriro. Adi, hautsi egin da, Hautsi hori ikusiko duzu, puskatu egin dela, taula. Beraz, penalditxo bat izango du hemen, seguruenik. Araba, lehenengo zatia bukatzeko. 6 minutu oraindik faltan. Horda jokaldia errepikatuta. Bai, Uztaiari heldu egin dio, ebatu egin dio, ez da? Bai, normalean zintzilekatzen dira, baino badirudi, hor presio asko egin duela, berriz Uztaia bere leku hartzeko momentu hortan. Justu xamar helduta zeukalako eskukin eta begira baina, etenaldi luze xamarra izango dugu aldatu arte saski guztia. 28 eta 26 markagailuan, bi goitik dira Geskrapekoak. Egia esan honelako geldiune bat etzaio komeni ez bati eta ez besteari, baina derrigor aldatu behar dute. Orain Uztai inguruko kristal hori noski. Aski oso aldatuko dute. Normalean. Gogoan daukat, joan den ostegunean, nola Gasteizen ere orduan jokoa gelditu egin behar izan zuten, orduan arazo tekniko bat izan zuten kronoarekin, ez da? Krono berria ipini zuten, eta gero berriro joko hasi zen. Hemen berriz, orain, saskia aldatu beharko dute, teknikariek. Eta bitartean, jokaldiak ari gara ikusten, errepikatuta, kristala txiki eginda dago, Gure mikroa ere hor dago, gure teknikariak mikroa horri pinita zeukaten, zuek saski hotza hori entzuteko, ez da? Baloia sartzen denean, hori ere kendu. Bai, eta bintzat, Unicajakoek badute beste saskia, jaurtitzeko edo berotzeko, baina hemen, baloiarekin ibiliko dira, pixkat korri kalditxoak egingo dituzte, Bilbao Basketeko jokalariak. Ikusiko dugu. Eta Juan, behar bada, denbora izan zen ezake orain, Rodgersekin edo elkarrezketara bante egiteko. Bai, ingurutuko gara, galdetuko diogu, hitz batzuk hori da. Eskainiko genizkigun, hau batzera ingana. Ze izan ere, gauza bada aldatzea, saskia aldatzea, baina kristalak kantxa gainera ez erortzea ere komeni, ez da? Bestela gero arriskutsua izan daiteke eta. Zenbakiei gainbegiratu bat emanez gero, oso antzekoak. Rakovic da, Bilbotarren artean jokalaririk onena, balorazioari begiratzen baldin badiogu behintzat. 6ko balorazioa dauka, 4 puntu egin da, Grimau ere bai. Grimauk ere baditu 7, eta 27kin berdinduta daude balorazioetan, zundatu horri Josean askotan begiratzen diozu, eta esanguratsua da. Hortan ere pare-parean daudela. Bai, oraindikan goiz ogita, baina adin zen biztaizo bat ematen zenbakiei eta oreka galanta, bai estadistikako alde batean eta bestean. Jaurtiketa libreko porcentaia berdin samarrak, agian 2 puntuko jaurtiketetan dago alde nabarmena Bilbotarren alde, baina beste guztietan justu xamarra ikusten dugu. Berdinketa izugarria, oraindikan esan duten moduan nahiko goiz, atseen aldirako normalean, balorazio arlo hori ikusteko aukera izaten da, nondikan datorren edo nondikan doan partida, baina ikusten ari gera beste aldean ere jokalari interesgarriak, bai Marcos Williams,
eta bai Zoric, talde galantak ikusten ari gara aurrez aurre, eta badirudi nahiko estu joango dela, ez partida, bi entrenatzaileak badirudi nahiko ondo prestatuta daukatela gidoia eta bide hortatik joango da. Bueno, Asier, alboan daukate Johnny Rogers, txeran gu kamera ona etortzea, nebo duzu, bueno, prest gaude, galdera pare bat eiteko, ados. Bai, noski, aurrera. Buenos días, señor Johnny Rogers. Bueno, nada, estamos viendo un gran partido hasta ahora, pero lamentablemente se ha tenido que parar. Usted está aquí como scouting de la NBA en Europa. La verdad que cada vez hay más jugadores europeos de todo el mundo, globales, que van yendo a la NBA, ¿no? Sí, hay gente que realmente que aporta cosas a la NBA. Hay algunos casos de la Liga ACB, por ejemplo, como, bueno, empezando por Pau Gasol, Luis Scola, Chapo Nocioni, que, bueno, no solamente han jugado en la NBA, sino que han sido grandes y han sido importantes en sus equipos, ¿no? Sí, claro, eso es lo que digo, que ahora no es que solo van allí, es que sino que van para aportar cosas y cada vez los jóvenes de aquí son mejores, son más preparados y da gusto verlo. A lo mejor en la NBA el prototipo de jugador es un jugador más físico, más fuerte. ¿Qué aportan los jugadores europeos a vuestra liga? Bueno, en la NBA ya se da cuenta que hay cosas que ellos pueden aprender de los europeos. Hay movimientos, hay trabajo de los pies, hay cosas que se pueden aprender de los europeos. Entonces, no solo los europeos aprenden de la NBA, sino es una cosa de los dos. Usted ha jugado en Europa, en España, también conoce muy bien la NBA. ¿Cuál diría que es la diferencia mayor entre el juego americano y el europeo? Bueno, la NBA sigue siendo más rápido. Llevo ya 20, 30 años aquí en Europa que he visto que cada vez la gente son más atléticas aquí, pero aún no llegan a la velocidad de la NBA todavía, pero la diferencia en el juego no es tan grande como antes. Vale, pues muchísimas gracias por sus palabras y que disfrute del encuentro. Vale, gracias. Que Johnny Rogersen izak entzun duzue, bueno, pixkanaka Europako Ligak eta NBA, bueno, gero zetaz berdinagoak izatera iritsi daitezkela, baina oraindik ere batez ere joko bizkortasuna eta fisikoki, bueno, beste maila batean daudela estatu batuetan. Bai, noski, baina bera jokatzen ari zenetik ona ere azkor bizkortu da ez da Europako jokoa. Jokalariak bai, ejekuzioan azkarragoak dira, egiten zen guztia, egiten dute, orduan besteko ondo, baina bizkorrago. Bai, egia da, fisiko atletika noetik alde nabarmena dago, hango jokalariak zabalagoak, altuagoak, iarrak, izugarriak dituzte, pisu galantako jokalariak oso azkarrak dira, eta saskibaloiak hori behartzen du askotan, fisiko izugarri izatea abiadura irabazteko. Hala ere, beak ere esan du nahiko garbi, agian hemen taktikoki edo teknikoki, hobeto esan da, gauz askore erakusten dutela, oinezko joko horiek, bizkarreko jokoa, nola mugitzen diren, ze mugimenduak ikasi, ez bakarrik fisiko aldetikan, hala ere nik uste geota hurbilago dagoela, FIBako saskibaloia NBA-rengatik, eta pentsatzen dut mendikan urte gutxira berdinketa edo hortxe horte izango dela, agian araudiak ere aldatu beharko dira orduan. Bai, dana berdintzeko, ez da besteak beste, ikusi duzue zer gertatu den, hemengo taula bat apurtu eginda, kristala, kasu honetan, eta aspaldidanik honelako kantxetan kristalezkoa izaten dela taula, uztaiari eusten dion lekua hain zuzen ere, eta eraman egin dute saski osoa, eta orain beste berri bat ekarriko dute jakina. Horretarako prestatuta izaten baita kantxa guztietan hau gertatu ezkero, ahalik eta azkarren egin beharrekoak egiteko. Jokalarientzat hau ez da ona. Jokalariak orain berriro partido ia gutxetik astea moduan, ez da? Izan ere, ez dago alderik markagailuan, baina beraientzat ere otzitu edo berotzen jarraitu nola segi dinamikari. Bai, eta izaten gustagarria, horrelako eteketa bat izatea. Baina, bueno,
kontuan izanik gainazo oso ondo sartuta zaudela, bi taldeak defensako lanan partea gogorra dago, eta horrelako geldiketa batek ez dula mesede egiten, baino ez alde batea eta ez bestean. Bueno, hemen bestaldetik Bilbao esketeko aulkian, jokalari gehienak sudadera jarrita, alduten einean Behar bada beroketarikat egiten. Alegin du gintezken Moermanekin hitz egiten, galdera pare bat egiten, berek... Inglesez? Badiru diezuela nahi, jokalariak agian geroxago egiteko esan dit, aleginduko gara. Negoziatuko dut eta behin negoziatuta lortuta esango dizuet, bai? Ondo, bai, ez da erreza jakina partidua martxan dago. Eta partidua martxan dagoenetan jokalariek hor egon behar dute, ez da teknikoaren inguruan. Bai, baina partida eten dago, eta hau show business bat da, eta nik uste dut enbesteko oztopak eta zaitasunak ez dakit beharrezkoak diren edo ez, baina bai, agiango gutxi izango du hitz egiteko. Ez, hor baita ere izaten da errespetu kontua ere bai, ez da, taldean daude, batera daude, entrenatzaileak behar bada ez du despisterik nahi. Orain, esan dizuegu, Moerman lesionatuta dagoela, eta 2-3 asterako gainera lesionatuta izango dela. 28 eta 26 markagailuan, 6 minutu falta dira oraindik partiduaren lehenengo zatia bukatzeko, eta berotzen berriro ere jaurtiketak eginez Unicajakoak. Hauxe zen, orain arte Josan Aldalurrek nabarmendu duen jokalaria, Rakovic. Bai, oso ondo ari da jokatzen, eta biztaizo bat anintzen berriz ematen Unicajako rosterari, eta entrenatzailea badakigu bea Bosnia-Herzegovinakoa dela, baina jokalari asko daudela plantilla hontan ingurukoak, horri ikusten ari gera Simon Zagrebokoa, zenbat jokalari dauden Dragic ingurukoa esloveniarra, Zoric kroaziarra, Perovic serbiarra, eta, nik uste dut hor entrenatzaileak ere zer esan handiak dituela. Bai, alboan dugu Adrien Moerman azkenean bai, berarekin hitz egiteko moduan ongo gara. Good morning, Adrien. Good morning. Okay, we were watching a really good game, but suddenly it stopped. But how were you seeing your team? That's a great game. He played like you want. When you saw in the video yesterday, he played great defense. You need to take the defense rebound because he got the big man. You need to control this. But that's a great game. He played great. You need to continue play like 24 minutes like that. Moermanek esan du, atzo bideoan ikusi zutena, ondo eramaten ari direla kantxara, defentsan ondo ari direla eta errebotea ondo zaintzen, beraz, orain arte taldeak partida prestatu zen moduan jokatzen ari dela. Okay, so far the team has been playing really well. Well, you have won four wins on a row, and today you will like the fifth win, but maybe Unicaja is the strongest team you have faced so long. Yeah, you need to stay be careful because big team. You see play great. You need win because you play at home. You need to continue like that for Euro Cup. Next time you play in Madrid, you need this confidence to win. Each game win is great. Bai, esan digu Unicaja orain arte, aurrean izan duten talderik gogorrena dela, baina horrek ere gaur irabaztak sekulako konfiantza emango liekela batez ere, ez ligari bakarri begira, baita ere Eurokapari begira. You have talked about the Euro Cup. You will be starting this new competition on Wednesday, and you are one of the main favorites. Do you think that you can go into the finals in this competition? But yes, you need to take each game. When I say each game, you win. You need to win a road at home. That's great for us. You need to play quick. You got 2 games per week. It's very difficult, but you can win. You can go far away on the Euro Cup, yeah, of course. Bai, noski esan digu, eurak Eurokapean finalean sartzeko aukerak izango dituzela, partidaz partida joan behar dutela, baina, etxean oso maila ona erakusten ari direla, azkar jokatzen, eta zergatik ez, bertan egon daitezkela. The last one, what about you? You have been injured for today. When do you think that you will be able to come back to the court? I need to wait maybe 10-15 days.
but I won't come very quick. I do, you know, it's very difficult. I won't play tonight, but I can't with my... But it's okay, I need to continue to work after I come back quick. I want to come back very quick. Okay. Bueno, esan digu, berehala berak 10-15 egunerako izango duela, bueno, bere osatze prozesu hau, berak gaur bertan egon nahiko lukela kantxan, jokatzeko go izugarriak dituela, dinamikan sartzen ari baitzen taldean, baina, bueno, tamalez itxaron beharko duela, eta garrantzitsuena da ondo osatzea dela urrengo partidei begira. Thank you very much for your words, and good luck for today and for the rest of the season. Eskerrik asko bai, Juan de la Vegari ere, Mormanekin, Adrian Monbra, frantziarrekin egindako elkarrizketa, jakina, baikorra da, baina orain lesionatuta egonda, berak gehien nahi duena noski, nahiko lukeena berriz ere jokatzea izango litzake. Eta gogoratu egingo dizuegu, hemengo partidua nola geldituta dagoen, ETB-kan badaukazuela Lagunarorena ikusteko modua, Manresa eta Lagunarorenen partidua ikusteko moduan zaudetela ETB-kan, hori ere gogoan izan, zuek egin aukera, batez ere partidu hau hemen geldi dagoen artean. Hor da markagailua 28 eta 26 eraman egin dute, saski bat, orain bestea ekartzea. Hoixe falta. Bai, ez dakit hori ekarriko duten, edo taula aldatzen ariko diren, ez? Baina, normalean horrelako aldaketak azkarrago egiten dira momentu, segun eta saskia bakarrik aldatzen bada osorik, ez? Agian taula aldatzen ariko dira, edo bestela tramankulo guztia jartzen, ez? Bai mikroak eta bar. Baina, badirudi nahiko luze dijoala, eta pentsatzen dut hori ekarrita ere, gero ariketako beroketa batzuk egingo dituztela, ez beste 3-6 minutu gutxienez, eskrapeko jokalariak, ikusita gainaz, saskirik gabe daudela, ez? Baloiarekin jolastu pixka bat, ez oztutzeko gehiagin. Bai, berotze ariketak egiten ari dira bitartean jokalariak. Bai, eta saskia berria izango da. Ez diote taula aldatuko. Baina eta badirudi pixkanaka kantxaratzen ari direla. Eski tramangula handia da, inbat pertsonen artean mugitu behar dute, baina bai, kantxara datorre saski berria. Bilbao Basket, Europan berriz ere, Aldalur, igazkoak gogoratuko ditugu, igaz, nola, Euroligan sekulako urtea egin zuten, 8 honenen artean sartzea lortu zuten, eta orain berriro ere Eurocup jokatu beharra, lehenago bibider jokatutakoak dira, ez da erraza izango, ez da jendea horretara ohitzea, ez ikuslea bakarri baizik, eta eurak jokalariak ere bai, gutxiago delako Eurocup. Bai, bueno, bere maila dauka, hala ere, eta, bueno, gauzak horrela izaten dira, ez? Badakigu, Europako txapelketariko berena Euroliga dela, baina Europak ere, Eurocup ere badauka, ez? Bere garrantzia, eta pentsatzen dut, ez? Hor burubelarri sartu ezkero eta emaitzonak lortu ezkero, berriz ere zale guztiak hurbilduko direla, eta gogo handiz etorriko direla Miribilara, ez? Horrelako partida interesgarria ikustea. Bai noski, hori dudarik gabe Eurocup gustora ikusiko dute berriz ere, batez ere Euroligara itzultzeko modurik errazena horixe delako Bilbotarrentzat eta txaloak Saskiarentzat. Hoi da. Soneta saskiarentzat, protagonista nagusia honetan noski saskia da. Eta bueno, nolaiteko humorea hartu dute Bilbao Basketeko zaleek eta txalo artean jaso dute saskiaren sarrera kantxarra. Aperitiboa egiteko denbora ere bai. Itxaroten egon ezkeo luze egiten da, baina lanean dauden ekipo talde guztionek abiadura guztian ari da, ez? Bere lana betetzen, lehen Juan de la Vega esan du moduan, ez da erreza, ez? Hainbeste jende tartean eta hainbesteko zaitasunarekin hor bizi-bizian lortzea, ez? Azkar egitea gauzak, baina badirudi prest izango dela Leicester. Bai, eta ez hori bakarrik, gero jokalariek, aipatu bezala, apurua berotu egin beharko dute, bentsate Uztaira jaurti, ez pentsa, bestaldera joan direnik, Ze hori eskolan eta laguna artean, eta ez da... Elkarrekin horrelako, ez? Txantxetan ibiltzeko pixka bat. Hori da, bentsate elkarrekin denak jokatzeko ez, bakoitza bere lekuan dago,
Bilbao Basketekoak euren kantxardian eta Unicajakoak beste kantxardian. Bai, lagunak dira, baina oain lanean ari dira, lehen keinu polit bat ikusi dugu, ez? Grimau eta Fran Vazqueren artean, hor jaurtiketa libre batean nola egin dion horrelako keinu polit bat lagunak direlako eta ezagunak aspalditikan eta normalean jokalari guztiak ezagutzen dira, ez? Endesako liga hontan, baino konzentrazioa ez galtzekotan, pentsatzen dut nasketa horik ez direla konbeni, ez? Momentu honetan. Hamiltonek apurtu du kristala, ez dago bera arduratuta, hala ere, ez pentsa. Lehenengo keinu egin diote lagunek, aharra jo ere bai, indar hori erabilizak, beste zerbaiterako esanez, baina bera betik hor ahoko hortzak gordetzeko erabiltzen duen tramankulu babes horrekin, jolasean hor daukazue Hamiltonek ere sekulako partiduak egin ditu orain arte. Bai, nire ikuspuntutikan jokalari oberena, ez? Etorri berriak, etorri berrien artean, nahi nuen esan, ez? Azkar egokitu da, ez dautzen du gaineaz hemen Espainia inguruko saskibaloia. Egia da, lek ligan ibili zela eta geho Europan zehar ibili dela, baina oso azkar egokitu da eta erakusten ari da, ez? Oso regularra dela, nahiko trebea, eta pentsatzen dut pixkanaka beste jokalari berriak ere etorriko direla, ez? Bere onera. Gaur lehenengo minutuak Zisisekin oso onak izan dira, erakutsi du zenbateko kalitatea daukan jokalari honek, eta Pilepitz eta Muerman oaindikan, ikusteke dago, ez? Zenbateko etekin emango dioten bere taldeari, baina pentsatzen dut nahiko ona hori ere, eta badirudi, ez? Talde arriskutsua dela, Rakovic pixkanaka ari da sartzen, gaurko partida bikaina ari da jokatzen, abiaduraz lortu, askotan badakizu, hitz egiten dugu oso errez, ez dugu ezagutzen zer dagon barruan, barrugaldean, zenbateko lesioak izaten diran, topean jokatzeko dagoen edo ez jokalari bat, baina badirudi aurten Eskrapeko taldea oso sendoa eta tinkoa dela. Bai, horrelaxe egin dute gainera denboraldi hasi baino hilabete batzuk lehenago oso garbi zeukaten zer fitxatu nahi zuten. Behar bada Koserrena izan zen beraientzat ez ustekoa, ez da, Baskoniak eraman zuelako, gehiago ordainduta, eta Euroliga jokatzeko aukera zeukalako Koserrek. Hori ikusi dugu gero Koserre Euroligan jokatzen ere. Baina bestela, taldea, bai barrukaldetik eta Zisis ekartzea esate baterako, Bilbora, honek Euroliga irabazi du, Italian irabazi ditu Ligak eta Kopak, baita Errusian eta Grezian ere, jokalari handia da oso Zisis, eta Bilbora etorri da. Horrek ere ematen dio garrantzia Bilbao Basketiterari. Bai, zurrumurruak hasi ziren, ez, iaz, eta sinistu zina ere bai, kontuan izanik ze jokalari izendatua den, ez? Baina badirudi hor zer esan handia izan duela entrenatzaileak ere. Lehen aipatu dugu, ez? Beste aldean Unicajaako entrenatzaileak zer esan handia horrelako jokalariak ingurukoak kartzeko, eta pentsatzen dut hor Katxikarisek Zisis inguratzeko zer esan handia izan duela. Elkarrekin hasitakoak ere badirelako, eta gero Zisisek berak esate zuen, beste jokalari batzuk ere, Endesa Ligan ACBen jardun diren beste jokalari batzuk ere esan izan diotela. Unai, Endesa Ligara mezidik eta Europako ligarik onenadek, eta aukera badokak bintzat esperientzia hori bizizak. Bai, hemen iaia partida guztiak oso borrokatuak dira, ez? Oso txapelketa lehiakorra da, eta beste herri batzuetan 2-3-4 talde izaten dira puntakoak eta beste partidak nahiko errezak, ez? Agian horregatik esango zioten, ez? Etortzeko ACB Ligara, hemen merezi duelako, ez? Hemen asko lantzen dira partidak, oso zaila da, askotan esaten da, ez? Bigarren liga dela munduan zehar, hori kolokan utziko dugu, baino liga indartsu bat dela hori ezin da, ez esan. Eta hemendikan saskia altxatu egin dute, baina antza neurria ez da oraindik ere egokia. Uste sentimetro batzuk gehiago jeitsi behar dutela. Zen neurtzen nahi dira, mailakatzen pixkat ere zuzen egon dadin. Uztaia, baina ez dago, altxatu egin dute, baina ez dago erabat konponduta arazoa.
Ez diazu sinistuko, baina Txeska etorri zenean ona, Euroligara, Euroligan jokatzera joan den urtean, final laurdenetan, hango entrenatzailearen laguntzaile batek eskatu egin zuen metroa neurtzeko. Hemen Txeska entrenamenduak egiten egon zenean, hirugarren da laugarren partidua jokatu zituenean, gogoan izango duzue gainera hirugarrena irabazi egin zion Bilbao Basketek, estutu egin ziren nonbait, eta hemen berotzen ari zirela eskatu egin zuen berak metroa nahi zuela, ia neurrian zeuden jakiteko. Entzuna izango zuen, Bilbon berdin zaiela, ez? Jokatzea 5 zentimetro altuago eta agian horregatik izango. Bilbotarra direlako, ez da? Ez, baina, bueno, alde batetik izan liteke, gauzak hainbesteko ñamardurarekin izan ezkero, izan liteke, profesionalitate galanta, ez? Hori izan liteke, baina bestetik sinistu beharra dago baita ere, beste taldea gauzak ondo egingo dituela, gainera uztaia batean da bestean jokatzen denean. Bai, noski baietz, baina, bueno, pentsatzen dut bi uztaiak neurtuko zituztela, ez? Ia berdina ziren edo, ez? Baina, bueno, gauzak bere honean utzi behar dira, Hemen ere hortan ari dira saiatzen. 28 eta 26, markagailuan 6 minutu oraindik. Lehenengo zatia bukatzeko, Manresan amaitu da. Lehenengo zatia eta oso berdinduta dago han ere norgehiagoka. 42 eta 41, Lagunaro puntu bat behetik. Real Madrid Murtzian irabazten ari da, 24 eta 44. Eta Kai irabazten ari zaio Bluesensi, 46 eta 27, atsedenaldiko denborak dira horiek. Eta bizkortzeko Alvarari esan diote. Bai, pailak inguratu egin dira, Martin Metranek galdetu du, zer gertatzen den, ikusi dute altxatuta batzagoela Saskia, baina ez zegoela bere neurrian. Okerezanak orain ja neurriarekin eman dute, baina Saskia beraz ziurtatzen ari dira, mugitu ezadin. Bai, nivelatzen ari dira gainera. Nivelatzen ari dira. Bai, hori okertu xemarra dagoela alde batera eta hortan ari dira zaitu. Horregatik nioen, ja prestatzaile fisikoari esan diotela, berotze ariketa ja bizkortzeko, Laister izango dela prest eta Saskia berriro ere partidua hasteko. Eta gogoratu, asteazkenetik aurrera, Eurocup, Jeska Bizkaiarentzat, Buduknost etorriko da lehenengo, asteazkenean bertan, 8 eta laurdenetan jokatuko da partidu hori, eta apirila bitartean, Bilbao Basketekoek 2 partidu jokatu beharko dituzte, etxean eta kanpoan, Europako bigarren lehiaketa horretan, Euroligan kaja laboral daukagu, orain arte partidu bakarra irabazita, etxean ezinez ari dira Gasteiztarrak, eta Eurocupen Bilbao Basket izango dugu. Hor da jokaldia, gaurko jokaldi nagusia. Orain arte, gaur izan dugun jokaldi nagusia. Eta Saskia berriro bera, mailakatu beharko dute uztaia. Bera eta gora berriro. Bada. Presiopean egia esan. Bai, hemen burumakur, esamarrago burumakur ari direla, izerdi patxetan langileak eta noski gaurdurituta eta kezkatuta presioarekin, zuk esan bezala. 9.000 eta 700 begi euren gainean. Nibelatu beharra dute orain. Saskia, alturan egon badago, baina noski hau ez da mai bat edo aulki bat egiten duen bezala, ez? Hartu eta espaldin badago nibelatuta, serbiletan bat azpian sartu edo... Eta gainera kontuan hartu mikroak eta beste bat gauza ere zaindu behar direla, soporteak, babesleak. Ibeaz jauna hor epaileekin barriketan. Ari direla esanez jakina. Eta hortxe, nibelatzen, okei? Baiezkotan, oraingoan. Eta ezin dukete jokalariek probatu eta eurek esatia, ondo dago. Bai, ez, baina ontzat eman dute, Ontzat eman dute, minutu bat, esaten du Ibeaz jaunak.
Jakina, jokalariak jaurtitzen hasi nahi dute. 3 minutu bai, orain bai, epaileari eman dizkiote 3 minutuak. Partidua zeran egiten den moduan, 3 minutu berotzeko. Eta hor dira orain arteko emaitzak, 42 eta 41, Asignia Manresa Lagunarori irabazten, gogoan izan bi taldeek orain arte ez dutela partidu bat bera ere irabazi. Caja Laboral gero arratsaldean jokatuko du Barçaren kontraetxean. Murciak 24, Real Madrid 44. Garbi, Real Madrid ere orain arteko tanak irabazi egin ditu. Jai Zaragoza Bluesen gainetik 48 eta 31. Eta Kanariako bi taldeen arteko partidua ordu batetan hasi da. 11 eta 12 oraingoz. Guri gehien inporta zaiguna noski Lagunarokoa da. Behar du Lagunarok irabaztea. Naiz eta Sito Alonso bere jokalariekin oso konforme dagoen, da gustora dagoen, da esaten duen iritsiko dela, berak hobekuntza handia ikusten duelako asteak aurrera doazen ala, baina 5 dira dagoeneko. Ezin irabaz. Sensazioa gaineaz ez dira oso onak, ez? Orain arte Murtziako partidak kendu ezkero, nik uste partida guztietan 20 puntuz galtzen ibili dela. Horrek adierazten duzen bateko zaitasuna dituen, egia da, gero. Gero buelta eman diotela, aurretik ipinire bai. Bai, gerturatzen dela, jartzen dela gainetik markagailuan, baina zenbateko energia galduta, ez? Agian horregatikan, pentsatzen dugu, funtzeskotasun gehiago behar duela taldeak, eta hortan, ari dira saiatzen. Jokalari bat ere fitxatu nahi dute, eskolta bat, puntuak, energia eta jokoa emango diena. Hasi egingo daba, berriro! Hemen Miribilan, Jeska Bizkaia eta Unikajaren arteko partidua, 20 minututik gora egonda geldi. Azkenean, ez da erraza, Uztaia osorik aldatzea, baina azkar da ondo egin dute lan. Hemengo Biarginek eta berriz ere lehenengo zatia bukatzeko 6 minutu falta dira, 28 eta 26. Egia esan hemen gauden guztiak, etxean daudenak ere bai. Saskibaloia ikusteko berriz ere desiatzen. Az dadila, baloia gora! Baloia gora, ez? Ez, baloia. Txaloak orain! Zalei, nik uste teknikariai ere bai, langilei ere bai, ez? Egin dutenagatik, merezi dute. Gaurko izardia bai gero, horrek ikusi ditugu izardi patxetan. Eta orain, haserako esan behar nuen, baina berrasteko, berriro ere partiduari ekiteko, bostekoan, Raúl López, Basile Yadiz, Mumbrú, Herbel eta Hamilton. Williams jokoa antolatzeko, Txemi Urtasun, Simon, Lima eta Zoric berriz, Unikajan. Eta baloia, Unikajako entzat izango da. Ea ba, berriro! 6. jardunaldian gara, Bilbao Basket, Unikaja, arerio zuzenak biak ere eta partidua oso antzera, parekotasuna handia. Simon eta Williams, Urtasun, gainean dauka Basile Yadiz, Limak jaurti, baina sartu ez, errebotea Hamiltonek, Raúl López. Mumbrú bere lekua bilatu nahian, ez du aurkitu. Basile Yadiz. Herbel dauka kanpoan. Hamilton lurrera. Ez dago faltarik. Erlojuari begiratu dio, kronoari begiratu dio. Basile Yadiz, barrura Herbel! Bai, oso ondo. Pazientziatik jokatutako erasoa. Oso ondo. Bai, sistema oso ondo landuta. Hor arazo batzuk izan dituzte. Helburua zen jartzea beko zutoinean. Hor baloia. Hamilton irriste eginda lurrea joan da, baino gero ireki eginda eta oso ondo, ez koordinatu dute beste mugimendu berri bat eta Herbelek egin du mozketa beheko zutoinean. Limarentza zen hor jaurtiketa, bakarrik zegoen, blokeoan katiatuta gelditu dira eta beltzak. Basile Yadizen bila, Urtasuneko reskua sartu du, ez da faltarik, kanpora, Hamilton eta Raúl López, 10 segundu oraindik. Badagoela denbora Raúl Lópezek, bera doa barruraino, kanpora atera behar eta erasoan. Erasoan adierazi diote. Eta berak eskatzen du lehen berari, falta egin diola Marcus Williamsek. Eta aldaketa bat egin behar zuen
repesak, uste dut Lima kendu behar zuela, Gist sartu hartzen kantxan, baina bueno, atzeneko bi jokaldietan ondo aritu da Brasildarra, soskiraketa bat eta gero erasoko falta atera baitu. Baina falta aldaketa eskatuta zegoen, beraz bai. Egin barko du. Egin barko du. Lehen utxartarekin gertatu zaion bezala. Eskatua zuen eta nahi ez, baina Bete egin behar. hala da. Williams erasoan. Urtasun eta Zorich laguntzera. Urtasunek keinua, kanpokaldetik orain. Barrura, Hamilton eta Zorich. Poste txikian, ies egin dior. Baina, boditxek edo gorputzarekin, nola markatzen duten hemen, defentsan ere. Zorich bai kontaktoren bila joan da, eta hor nahiko sendo zegoen Hamilton, eta badirudi ez, desorekatu egin dela azkeneko momentuan, eta ies egin zaila. Mumru, ondo zegoen zai, eta Herbelek zurrekoa eman diotela. Aurpegian eman diotela kolpea, alaxe eskatu die epailei, 32-28 Williams. Berak kanpoan ikusi du Simon, hone jaurti, ez da sartuko errebotea Mumbruk. Berak eramango aldu baloia gora, ez. Raúl López ikusi du, Basileiadis bera, barrurantza, ez dago biderik, ez dago lekurik. Jokaldia markatu kapitainak, baita kantxan ere, Mumbruk. Hor zuloa zegoen, bai, ikusi du Katxikarisek. Ondo. Katxikarisek ikusi du zuloa, baina jokaldia ordurako hasita zeukatela eta beste sistema bat enbila zebiltzen. Bai, hor hemen bakar-bakarrik editu da, ez? Saskeari begiratu ezkeo, iruko jaurtiketa bat egiteko, bai, boterik gabe zegoen, barnekaldi egiteko ezin, baina beak buruan zeukan, ez? Zer jokatu, beko zutuinean nahizun jokatu hor gurutzatuta, eta hor Simonek heldu egin dio, eta gutxienez falta atera dio. Raúl López, berriro ere, jokaldia, sistema, barruraino zetorren Uztaian ikutu baina sartu ez, eta pertsonala Mumbruk. Bai, bi ekipokideko ikusi ditu, ez? Goian zeudela, bai Raúl López eta Hamilton, eta gelditzeko egin du falta honi. 3-5 kontra, hemen ez du ezerronik ateako, beraz, gelditu, pertsonal bat eginda. Urtasun, irukoa da jaurtiketa, ez da sartu errebotea Hamiltonek. 32 eta 28. Hamiltoni berriz ere, ies egin dio bai, ies egin dio. Ies egin dio baloiak eskutan, esku artetik ies egin dio, eta orduan, jakina, baloiaren atzetik, bila. Bai, Carlos Peruga egin genian zegoen, eta nahiko garbi ikusi dugu guztiak, ez hemen zalantza gutxi, jokaldi horrekin. Komeni da, Hamilton gogoratu berak apurtu duela taula. Ez alda, deszentratuko, ze partidu polita ari zen egiten. Williams, keinua, jaurtiketa eta barrura Dragicek. Goran Dragic, gogoan izan Goran Dragicen anaia dela hau. Bai, eta sasoi betean da Zoran Dragic, zeneko bi partietan atzo beligan bere izan da bere taldeko jokalaririk baloratuena, 24 punturekin balorazio arloan. Eta baloia unika jarentzat izango da, geziari begiratuta, ez dute baloirik hemen erregalatzen. Ez dago paririk. Lapurtzekotan hor, Raúl López, Williamsek ala ere hartu du, eta erasoan. Itxutu eginda hor Williams. Bai, baina Raúl López oso ondo ibili da, ez? Lehen iaia lapurtzeko zorian ibili da, baloia, gero gainean izan du defensa hori, eta nola edo ala nahi zuen iesi defensa horrekin, eta oso ondo egin du laguntza gero hori. Marcus Williams, Txinatik ekarri dute, baina lehenago NBA-an ere jokatutakoa da, Connecticuten egindako mutila, baina itxura baten repesak esan du nahikoa motel, Callaway berriro kantxara. Bai, bi taldeek aldatu dituzte antolatzaileak, Ziziz ere Raúl Lópezen partez. Hamiltoni barrura, Zorich dauka, ea, buruz-burukoa, pertsonala atera dio. Hirugarrena, Eta Herbelek ere beste kolpe bat hartu da. Berriro, lehen ere bai, aurpegian, eta orain berantza begira dago mutila, Herbel. Zoritzena hirugarrena da, hor da jokaldia errepikatuta, Hamiltonek jauzia ondo egin du, esku bakar batez jaurti, baina asmatu ez. Jaurtik eta librea bai,
Bat jaurti du orain arte, bakarra eta sartu. Bikoetan bostetik 3 ditu. Hau da isiltasuna. Bai, baina nik uste zaleek ere badakitela partidua garrantzitsua dela, noski, denboraldiaren 6. jardunaldian besterik ez gaude, baina territoria, lurrak zeinenak diren, ez da, markatzeko ere balio izaten dute olako partiduek. Ba, noski baietz, etxean gainera ezin duzu, albaldin zu horrelako partida bat galdu, badakizu aurrean daukazula Unicaja talde hon bat, baina nik uste Geskrap Unicajaren neurrian edo mailan egoteko aukera badituela aurten. Eta adi, Adiz hor ikamika izan dute Dragicek eta Grimauk. Buruz buru geratu dira biak, elkarri begira, baina, bueno... Ez da zer gertatu. Jabetza gortu, horri bakarrik. Bai, oso ondo definitulako baina zor Geskrapek. Bieta bateko defensa azpezi. Eta Grimau gainera ez da horrelako ikamiketan oihartzen den horietarikoa. Berriro ere Vázquez eta Hamilton, taulara ez. Erreboteak iztek, lapurtu egin du Hamiltonek. Hor da Grimau, bakarrik egin beharko du Barrura Grimau. Eta pazientziakin egindako jokaldia gainera. Eta erasoan. Herbelek, atera du. Bikain Ansel Herbel. Itxutu eginda hor Zoran Dragic, kontraerasoa bukatu nahi zuen, repesa zutan, baina zein garrantzitsua den. Zein garrantzitsua den erasoko errebotean ere fedea izatea, ez da? Oso ondo ikutu du hor Hamiltonek, justu Grimauri erori zaio eskuartean eta ez zeukan lan erretza, baina oso ondo gainditu du Fran Vázquezen beso luze hori. Bai, eta besteak beste Hamilton lurrean zeukalako eta ezin zuen zapaldu. Rakovic taulara, bai! Oso ondo Rakovic, 28 eta 31, zazpikoa da aldea orain arteko handiena. Minutua falta da. Partiduaren lehenengo zatia bukatzeko, Calloway galdu egin dute baloia Unicajakoek. Calloway orain arte partidu eskasa, Segi dezala hola. Geskrapen mesedetan ez da, baina orain arte... Hoendikan punturi sartu dabe eta bi baloi galdu ditu. Ba, eta antolatzaile lanetan ere eskas. Zisiz. Basile Jaiesek irukoa, ez da sartu. Errebotea atera egin du Herbelek oso ondo. Berriz ere beste eraso aukera bat izango dute beraz. Bilbotarrek. Zisiz. Beraz hartuko aldaba. Rakovic kanpoan dauka. Buruzburukoa egin nahi du Callowaykin. Hor da, taulara ez. Gaizki jaurti du. Pertsonala nahi zuen hor Zisizek. Ez diote eman. Ez gehiagi behartu du ez pokaldea. Hor beste aukera bazituen. Pokatzeko hor Rakovicekin kanpokaldean. Dragic irukoa da. Ez da sartu hau ere. Eta azken jabetza etxekoentzat izango da. Agian hau da momentua, laurdena bukatzeko 6 eta utzeko partziala eta agian horregatik saiatu da hor Katxikadiz ere iruko marratik. Basile Jaies irukoa da, ez, errebotea Rakovicek eta pertsonala Rakovicek. Ba horixe da ba, Katxikadizek nahi ez zuena. Baina Bilbao Basketek bi falta baino ez ditu egin laurden honetan, beraz, bueno, gutxien ez du jaurtiketarik izango Unicajak. Bai, baina hirugarrena dalako Rakovicena. Hori bai. Bestela, Basile Jaiesena, horixe zen, jokaldia. Bakarti xamar zegoela jaurti du, baina oraingo honetan ez da sartu. Basile Jaiesek lau egin ditu, lau alegin. Iruko marratik arutzago, eta bakarra sartu du orain arte. Partiduko lehenengoa, okerrezpanabil. Zazpi goitik. Geskrap Bizkaia, Unicajaren kontra, ea ba. 3 segundu eta 6 amarren, 70 ea. Gizt, bera bakarri, jaurti bai, ez da sartuko, zazpiko aldea beraz. Bukatu da lehenengo zatia, Miribilan. 28 Geskrapek, 31 Unicaja gauzera partiduko diferentziarik handiena Bilbotarren alde. Atxeen aldia, bere alagara zuekin bigarren zatirako. Gero arte! Eguardien berriz ere hemen Miribilatik, sekulako partidua ikusten ari gara lehenengo zatian, 28 eta 31. Zazpi goitik dira Bilbotarrak, Geskrap Bizkaia goitik markagailuan, baina gauza bat izan da.
ustai bat apurtu eginda eta aldatu egin behar izan dute, eta horrek behar badan mesede, markagailuari begiratu ezkero bintzat, Josean, Bizkaitarrei egin die, ezta? Ze orduan partidua 2 puntura zegoen, da orain 7 dago, atxeden aldia. Badirudi, etenaldi horrek mesede egin diola, ez? Geskrapi, 6-8 partziala azkeneko momentuan nik uste, arnasaldi txiki bat eman diola, eta horregatik alde hau, ez? Hala ere, nire ikuspuntutik asko zeo beto ari da jokatzen, ez? Azkeneko minutuak bere defensa gogortuz Geskrapeko taldea. Juan de la Vegak badu protagonista bat, Juan, aurrera. Entzuten hau ze, bai. Alboan Peia Sabovic, Bilbao Basketeko presidentea dugu. Buenos días, buenas tardes, Peia. Muy buenas, muy buenas. Bueno, dejando de lado el incidente de la canasta, estamos viendo un partido duro entre dos equipos que realmente saben a lo que juegan, que están muy arriba en la clasificación. Un partidazo que encima ganáis de 7 al descanso. No, por ahora estamos en cuanto a resultado muy bien. Hemos empezado a jugar mucho más duro a la última parte de segundo cuarto y claro, teníamos un parón ahí por desgracia del tablero, pero esta cosa pasa ya en baloncesto, es obvio. Nada, hemos vuelto ya con más fuerza y ahora con 7 arriba en descanso estamos bien posicionados. Hoy estáis ganando, pero es que además en este comienzo de temporada lleváis 4 victorias consecutivas, mejor inicio de la historia del Bilbao Basket. En verano se hizo un equipo muy pronto, muy rápido, pero bien, hecho con la cabeza y realmente los resultados están demostrando que no habéis fallado en los nuevos fichajes. Continuamos con una buena práctica en cuanto a fichajes. Creo que estamos continuando haciendo un buen labor en cuanto a cuerpo técnico, que están haciendo un trabajo espectacular a preparar todo y conjuntar todas las piezas, especialmente con los jugadores nuevos. Los jugadores que estaban aquí ya saben de todo cómo va este club y cómo va toda esta sociedad bilbaína y qué queremos de todo ello. Entonces es un gran trabajo de todos y estamos contentos de que por ahora continuamos haciendo buen trabajo tanto en deportivo como en otras cosas y creo que vamos a continuar, estoy seguro. Eso sí, hasta ahora habéis jugado un partido a la semana, a partir de ahora vais a tener que jugar 2. El año pasado ya media Europa, toda Europa baloncestística os conoció por vuestro gran papel en la Euroliga. Este año vais a por la Eurocup. Este año otra vez volvemos en Europa, otra vez competimos en Eurocopa, donde las primeras 2 ediciones llegamos a jugar los torneos finales, que este año intentaremos estar ahí. Y día a día, partido a partido, has dicho antes que mejor inicio la temporada de la historia del club en ACB, pero claro, es partido a partido, pensándolo así, preparándonos bien, los jugadores, cuerpo técnico ejecutando todo lo que tienen que ejecutar de mejor manera posible, con el público espectacular otra vez, al llegar el Bilbao Arena, no podemos pedir más. Bueno, ya la última, todavía no se sabe la sede de la final de esa Eurocup. A lo mejor no sé si tendríais algo que decir, hay alguna posibilidad tal vez de que se pudiera jugar aquí. Todas las posibilidades están abiertas, a ver cuando comienza el campeonato ya veremos un poco dónde se posicionamos. Pues muchísimas gracias por sus palabras, buena suerte para el partido de hoy y para el resto de la temporada, señor Sabovic. Bueno, hori esek Peia Sabovicen hitzak, eta ikusiko dugu hemendik aurrera 2 lehiaketetan egongo da talde bizkaitarra, ea bietan ahalik eta aurreren iristeko moduan dagoen. Lasai hitz eginez, beti bezala Peia Sabovic, taldeko presidentea, eta partidu baina arrazoia ere badauka, ezta? Lehenengo gaurkoa irabazi beharra dago, asteazkenean Eurocup. Hori egia da, ez? Hala ere ondo jarri zaio partida, Geskrapi, baino talde izugarria dauka aurrean. Pentsatzen dut repesak bereak esango zituela, zuzenketak egingo zituela horre aldaketetan, eta beste proposamen bat ikusiko dugula. Pentsatzen dut gogor joango dela, baino berdin jarraitzen badu defenditzen hor barrukaldean Geskrapek aukera guztiak izango ditu ateratzeko partida, eta esan berdugu gainaz, beraiek barrukaldean Unikajako pivotak desagertuta daudela momentu enten. Hasi ondo, hasi dira. Zoriz bakarrik agertu da. Hoiek orain arteko estadistikak, eta 7 puntu goitik, partidua horrela amaituko balitza, 5. garaipena izango litzake jarraian noski. Aipatu du Sabovic presidenteak, eta Juan, 9.700 aurten berriz ere ia partiduru bete egiten da. Miribila, eta hori handia da. Oraingoan berriro. Duela 2 urte esaterain nintzen, asizela miribila efektua deritzon fenomen hori hemen Bilbon. Batez ere taldea playoffetan
finalera iritsi zenean, ACB Ligako playoffetan, finalean, playoff horietan hasi zen Miribilla efektua diodan bezala, eta iaz benetan bitzi izan genuen hemen bere mailarik gorenean Miribilla efektu hori Euroligako partietan, baina baita ere noski ACB Ligako hainbat partietan, orain arte egia esan, ona, bi talde oso, etorri diren 3 taldeak, baitzen ospe handikoak dira, Barcelona, gero Estudiantes eta gaur Unicaja. Aurreko 2 partietan puntu bakarrengatik irabazi zuen Geskrapek, ea gaur bakarragatik edo 2 edo 16gatik irabazterik ere baduen. Hartu arnasa. Kantxaren alde batetik bestera, horixe da gaurko irudi nagusia, apurtu eginda Uztaia, Hamiltonek Uztaitik heldu egin dio Urdinari, ezta? Eta gero apurtu eginda Kristala eta berehala ekarri dute, edo bezain pronto, bezain azkar ekarri dute beste saski bat, eta horrekin ari dira jokatzen orain. Horixe izan da momenturi zailena. Nibela, ezta? Zenbat bider, etxean da zenbat gauzetan, ez da nibelean ipini behar, eta ezin asmatu. Asmatu dute hemen, saskiarekin, bigarren zatia. Astear dago, Geskrapek 28, 31 Unikajak, 2 taldeek dauzkate launa garaipen eta porrot bakarra. Beraz, arerioak dira, kirol arerioak dira, eta komeni nor den nor erakustea. Lehenengo zatia, egia esan oso maila goreneko izan da saskibaloiari dagokionez, jokoari dagokionez. Bai, punta-puntako jokoa ikusi dugu, ez? Defensako garaian sendo bitaldeak, sendoago ikusi dugu Geskrapeko taldea, 31 puntun utzi du Unicaja handi bat, eta horrek adierazten du, ez? Zenbateko gogortu duen defensa bigarren laurdenean talde bilbotarrak. Ziziz joko antolatzen Hamilton barruan, Erbelekin batera Munbru, 3ko lanak eginez eta bikoak Katxikarisek, barkatu Basilaiesek, Katxikarisek ipinitako 5ko ara hori, noski. Calloway, kanpoko jaurtiketa ez da sartu, errebotea Munbru, Ziziz, ez du jokaldia bizkorregin nahi. Munbruri, honek 3ko koinua, ez dago biderikor. Berriro, 5-5 kontrata sistema. Barrukaldera, pikanrola, Munbruk 3koa du! Ez da sartu ba! Hamiltonek bada espadan, ikutu egin dio baloiari baina Alperrik. Calloway orain ere 3koa, eta bai. Ez du, beldurri mutilonek, lehenengoan kale, bigarrenean beste aukera bat emango jagoa. Ez diapanik gutxik egingo orain. Bi jarraian, badirudi repesak zerbait izan diola, ez? Orain arte partidu kaskarra, daraman antolatzaileak eta badirudi beak hartuko ditu ardurak, ez? Erasoari begira, gutxinez hasieran. Hamilton! Eta orain pertsonala Limak egin dio. Ikusi dut zuzen zijoala berriro ere, Uztaian baloia goiti bera sartzera. Hala zera bai, sekuleko jauzea eman du eta kolpe latza jaso du, ez zaio batera gustatu Limak, hor besoa utzi izana. Baina bai, zuk esan bezala, Uztaia txikitzerazi joan berriro ere Hamilton. Haundia izango litzake gaina, beste saski bat izango aldute, Ondo Hamilton! Sartu egin du! Hobez jakitea. Sartu egin du Hamiltonek lehenengo jaurtiketa librea, bigarrena du orain. Eta gogoan izango duzue, Paristik etorritakoa da, Frantziako ligatik. Hamilton, Larrokan taldeari beste arima bat eman zion, da gero sekulako partiduak egin ditu barrukaldean. Errebotean orain iez, baina bai, Zizisek hartu egin du. Bat falta zaio, Zizisek behiratu du, eta hemen lau gaituk, nundek 5garrena. Horba, Erbel! 5garrenaren zai egon gabe. Horba, 52 eta 34. Entaren bronka repesak Txemi Urtasuni, Txemi garrasi egiten ari zitzaion. 8ko aldea. Oraingoz diferentziarik handiena bilbotarren alde. Goitik bilbotarrak partiduko minuturik gehien zuenetan, hori ere egia da. Ara, oraingoan ez du asmatu, handauka Hamilton bakarrik. Hor da Hamilton, goiti bera! Ba, ez da kopindu, Bildurri gabe. Bai gero, berriro txintxulikatu da. Urditasun puntu bat nabaritu da, hemen, armaietan. Bai gero, benetan gainera, Danok pentsatu du,
berak izan ezik. Ondo Hamilton eta amarrekoa da. Aldea orain, 44 eta 24. Poliki badoa markagailuan Bilbao Basket eta noski orain hartutako puntuak hor dira. Zakuan, poste txikian, bekaldetik, Hamilton berriz ere, pertsonala egin dio. Dragicek atzetik etorrita. Baina mazu guan berri zintzilik atzen. Eldu da, guztaitik. Bazpada. Bueno, seinale ona, ez? Behintzat aztu egin duera bate gertaturikoa. Bai. Eta bere jokoa hori dela, askotan ikusi dugu, egia da. Askotan ikusi dugu honela jokatzen, eta horrelako jokaldiak burutzen. Repesa Burumakur. 11 Bilbao Basket. Bai, ezin gelduturik, ez, pivoten arteko joko hori, eta oso fin ari diren jokatzen bai Herbel eta bai Hamilton, ez, erasoari begira, eta hor barrukaldean behin eta berriro etekin ateratzen. Simon orain, nahaztu eginda, Galloway, Hamilton etorri da, bai, horreka defentsiboan dira berriz ere Bilbotarrak. Simon eta Galloway. Oraingoan, Barnerak eta Keinua. Estatu Batuarrak, Basileiadis oso ondo defentsan Herbel, pertsonala Basileiadisi. Eta ezin ez ari da, Galloway. Herbelen partida azpimarratzeko da, Oso ondo ari da jokatzen, defentsan jokatuz kolpatuta dago, ziero, baina ala ere berdin jarraitzen du. Eta ze garrantziko jokalaria den hau sasoien puntuan egon. Hoi da, kosta egite zaio, sasoian ipintzea edo egotea, sasoi punturik onena aurkitzea. Baina badaukanean garrantzitsua da oso. Eta igaz ikusi genuen, taldeak falta botatzen duela ez dagoenean. Ez bakarrik, jokalari oso segurua delako, espiritua ere markatu egiten duelako kantxa barruan. Gogorra da gero, Bai, tensioa sartzen dio defentsari, erasoan ere bautziezkeo oso zitala da. Eta behin eta berriro laguntzak eskintzen, defentsak taldeari laguntzen, erasoko zama guztiak hartzen bildurri gabe eta gaurko partida borobiltzekoa. Jaurtik eta libreetan 4-3 sartu ditu. Eta 7ko balorazioa dauka orain. Hori da 3ko aurtiketa ez, horretan ez. Zizizena iritsiko da baloia. Ez du usteitik ikutu, ez da? Noski, horregatik, 24 segunduak, iruditu zaipa hortxe zegoela, zen normalean ez da sarritan ikusten Jaurti eta usterik ez ikutzea. Jimenez. Simon da Basileiadis, poliki, poste txikian Simon, bai, oso ondo oraingoan. Kruslav Simon, 27 urteko Kroaziarra, Zagrebetik. Etorritako mutila, ondo ezautzen du Repesak. Basileiadisek irukoa, bai! Barruda! Iru, Basileiadisek. Galloway eta Fran Vázquez. Ez da sartuko, Zizisek errebotea. Jokaldi azkarra Hamilton, bai! Badoa, azkar eta bizkor markagailuan. Iesi, Eskra Bizkaia. Oso ondo orain kontrarasoan Bilbotarrak, Fran Vázquez, pertsonala egin dio Herbelek. Oker espanabil, baina azten minutuak Eskra Bizkaia. Ondo indako falta azkeneko hau ere, hor zetorren, ez? Fran Vázquez erraldoia eta hor utzi ezkeo birrintzeko aukera guztiak zeuzkan. Ondo indako falta eta esan duzu moduan oso ondo ari da jokatzen, 14 punturen aldea markagailuan. Bizkor eta iparra galduta, ez? Ematen du Nikaja dagoela momentu enten, hau da, ez? Momentu erabaki horra. Bai, esan duzuzuk, atxeen aldian normalean entrenatzaileek jokua nola aldatu erabakitzen dute, eta hori jakinarazten diete jokalariei, ez da? Baina, Eskra Bizkaia, hobeto, bigarren zatia hasi denean, Unikaja baino. Oraingoz. Bai eta gian, zuek esan duzu, iparra erdi galdua duela Unikajak antolatzaile aldaketa, Marcus Williams itzulia kantxara, baita Zoric, Fran Vázquezen ordez. Zizis eta Herbel. Limak pertsonala. Esperientzia, eskarmentu dauk Herbelek, Bai, eta besteak guen digan,
Gaztetxoa. Ikasteko asko dauka. Eta deigarriara ere, nire ustez, bi taldeek orain arte egindako falta kopurua, Geskrapek oso gutxi, partida osoan zehar, baina Unikajak asko. Eta baina zero ja bosgarna dutela orden honetan, beraz bonusan sartu da Geskrap. Pozik, Morman, Irribarretxu bere partidua, bere taldea partidua irabazten ari dela ikusiaz. Mumbruk atzera eta Fisisek hartu baloia bai. Hori ere bai, argi ibili behar da erreboteetan, jaurtiketa librean, pentsa. Norberean taldeak jaurti eta errebotea egitea hori normalan defentsako utxa da, jakina. Bai, eta erdibitutako baloi guztiak Bilbotarantza dira. Eta Araze jokaldia atera duen orain hor Hamiltonek. Oso ondo bere oin dantza eta baita eskumuturra ere, 53 eta 28. Zixiz. Bai, zonakako defensa berriz ere, hor zerbait asmatu beharren dago, ez? Jasmir Repesa ikusita zer ez ari den jokatzen erasoan Geskrap Bizkaia orain. Mumbrurena izan da jaurtik eta irukoa, oso urrunetik behartu xamar bai behar bada, eta begira, ez ba? Bai, Repesak eskatu egiten du. Ez du balio. Ja, baina Repesa eskatzen ari da, baina bazirudien jokaldian zela, hala ere ez diote eman. Bai, oso azkar. Bai, saskiratzea ez diote eman Unikajari. Eta 13koa da aldea. Williams, ez daila esnatu, Unikaja, errebotea, Zoritxi ez egin dio, ala ere hartu egin du eskuartean azkenean, Simon. Koraziarren arteko jokoa orain, hor da berriz ere Zoritx, Williamsek berak bakarrik, barneraino, pertsonala egin diote, baina ez da saskiratzerik. Hala ere nundik, jaurti duen gero, bebetik. Egidura emanez baloiari. Williamsek sartzen den bakoitzeko, jaurti egiten du. Oso trebea da, arriskutsua, ez? Erasoari begira, barnekaldi horietan, geho oso azkar gelditzen den eta armatzen du besoa, ez? Jokalari honek eta badirudi, ez? Hor zaindu berreko jokalari dela. Oin antolatzen ekin, ari da jokatzen behin eta berriro Repesa, lehen aginduak Callaway-an itzat ziren, eta badirudi oain Williamsekin nahi dula jokatu, buruz buru. Baiz, Callaway sekulako jokalari puska da, ikusi dugu azken urteotan, ez da? Bulgariako izan europear modura dago, Bulgariako pasaportea daukalako, estatu batuarrak, eta igaz esateateko sekulako urtea egin zuen Basileiadisek irukoa, ez. Errebotea Mumbrukonek berriz ere kanpora Basileiadis eta Ziziz. Eta esan nahi nuen, Callaway hain jokalari ona izanik, naizta egun txarra duen, Repesak ala ere eman egin behar dio konfidantza, ez? Lehen eman dio moduan bigarren zatia hasi denean. Bueno, beak erabakiko du, baina Bilbotarren mesede, ez? Orain arte, antolatzaile sendorik ez da aurkitzen gaurko partidarako Unikajak eta badirudi hor zer esana badaukala, ez? Geskrapen defentsa. Williams berriz ere. Herbel dauka orain irukoa da jaurtik eta ez da sartu errebote luzea Jimenezek. Simon. Ez du ateratzen etekinik blokeo zuzenarekin, hor goikaldean oso ondo egiten dituzte laguntzak eta aldaketak defensan, hemen ikusi dugu Herbel nola gelditu den Williamsekin, eta punteatu eske horrelako jaurteketak zailtasunak izaten dira antolatzaientzat. Bai. Rakovicena, ez da? Ez, Zizizena, besoa jatsi ditulako. Bai, lehenengoa du, antolatzaile greziarrak, hala ere badoa aurki da bere ordez Raul López, eta ez da oso potzik, Ziziz, ondo hasi da baina, bigarren zati honetan ez zaio horren beste ikusi. Bai, baina gaur, minutu honak ari da jokatzen Ziziz, egia esan eskarmentu handia dauka greziarrak, eta berak esan du, asteotan esan du. Denboraldia hasten baino ez dagoela, elkar ezagutu behar dutela, berak kasikari oso ondo ezagutzen duela eta entrenatzaileak bera ere bai. Pakea behar diagu, ez da? Horizu esango die, epaileak. Herbel beti, Beti tartea.
53 eta 42. 3 minutu. Antolatzaileak lan bikainari da betetzen. Zizisek ere lan gogorra egin du antolatzaileen gainean, ez bakarrik erasoari begira, baizik defentsan ere, pentsa, ze gaizki ari diren jokatzen. Bai Marcus Williams eta Calloway, eta hor antolatzaileen defentsak, zer esan handia da. Isti lekua hartu egin dio orain Rakovicek, besoa ondo luzatuta zeukan, baloiak berea behar zuen Gistek alakorik nahi ez, eta pertsonala egin dio, Fenerbahtzen ikusi genuen Euroligan, igaz Gist, hau ere fitxaketa handia, besteak beste, Mateen txapelketa irabazi du orain, Endesa Liga hasi aurretik jokatutako Mateen txapelketa. Bai, bazidu dien, jokalari interesgarria zela, baina bere zenbakia pixkanaka beheraka datoz, esan duzu moduan, lehen lotomatikan ere ezagutu genuen, Partizanen bai, Fenerbahtzen nahiko txukun, baina badirudi beste zerbait gehiago emateko kapaz dela jokalari hau, Bai, egon den talde guztietan bakarrik urte bete eman du. Ezakit hori ere esanguratsua. Horregatik. Besteak beste berak esaten du, herrialde desberdinak ezagutzea gustatzen zaiola, eta horixe saskibaloiak bizimodu hori, aukera hori ematen diola, ez da? Militarren semea da, Turkian jaiotakoa, Alemanian ere urte asko emandakoa. Hola, arrazoitzen du. Behar bada, arrazoiak azuezuek ere, beste zerbait ere ongo da, atzean, ez da? Rakovicen falta erasoan, blokeo zuzen hortan. Eta Utsartea laugarrena duelako Rakovicek. Eta arduratzeko arrazoiak baditu, ez da? Katxikarisek. Rakovicen laugarrena izanik, orain arte, partidu polita ari delako egiten, Rako. Bera da, 11ako valorazioaz, Hamiltonekin batera, onena. And everybody on the rebound after. In our offense, full side. Pasar el balón con velocidad. Vamos, pantalón. Pantalón. Axel, bloqueo. Nik uste Katxikariz konturatu dela, une garrantzitsua dela hau, ez da, 13 dago diferentzia, baina berriro partidura sartzen baldin bada Unicaja, talde handia da, eta hori apurtzeko asmoz, behar bada, Utsarte hau. Hori da bere helburua, beak ere ikusten du, hau da momentua, lortzen badu mantentzea hau edo areagotzea zerbait gehiago, beste 3-4 puntu, iaia erabaki horra izan litekeela partida, eta hortan nahi du saiatu, tensioa mantenduz. Ondo defentsan hor, Bilbotarra, kala ere Gisten ingurura iritsi da baloia, Erbelena personala dela, diote epaileek Anakardusek oraingo honetan. Hirugarrena. Buru makur dago, Axel Elber gaukan sartuta partidan. Berari gustatzen zaigun partida horietako bat da, gogorra, oso fisikoa, eta bera gozo dabil, oso gustora, kantxan. Gistek, bigarrena du. Ez, errebotea, ondo. Oso ondo, Atzamar puntekin ikutu eta kanporantza atera. Raul López Erne. Ase bizarra da, badaki. Raul Lópezek baita kokatzen ere, Mumbrú eta Raul López. Ea ba, bita 15, oraindik hirugarren laurdena bukatzeko, Mumbrú pase gabe gelditu da. Ez da la futbola. Saskibaloia dela hau, hiru bider ikutu dute jarraian. Euren hankakin ala irutu zen. Bai, ala izan da, bai. Hori, Bilarrean ez da karambola. Baina bitxia jokaldia. 3 aldiz ikutu dute hankakin, oinakin. Zer dio repesado? Naita ez dutela egin. Belarri jabetu behar, nola. Lasai ari dira itaitan.
Raul López eta Grimau, bera sartuko aldaba Grimau, ara! Nola utzi duen, bomba itxuran, ez dagoela personali diote epaileek. Hamilton borrokan ari zen hor, gogor, Williams eta Gist. Mumruren kontra orain buruzburuko egin nahirik, itxi egin dio Mumbruk. Kanpora, Simon, ez du sartuko, errebotea, Mumbruk, Raul López. Ez dute azkar jokatu hor, bilbotarrek. Jokoa gelditzea erabaki du, Raulek. Grimau eta Hamilton, kanpora berriro. Grimau borrokan, eta baloia berriz ere Unicaja entzat izango da. Nahastuta, azken erasoetan joko nahasia Bilbao Basket. Repesan badaki, zer egin behar duen. Mina hundia ari zaila egiten pivot bizkaitarrak, eta barrukaldean behin eta berriro gogortzen, kontaktuaren bila, egurra banatzen, eta bain zailtasuna ditu ondo mugitzeko eta errez erabiltzeko baloia, erosoko sistemetan, eta zonakako defensa horrekin lortu du, zerbait gelditzea. Bai, ilundu, lausotu egin zaizkie begiak Bilbao Basketeko, Williams eta Raul López. Williamsek azkenean jaurti, ez du sartuko, Jimenez, ez da ere, Baloia kanpotarrentzat izango da. Eta Katxikarisek utxarte eskatu zuen, baina orain ez du egin du, esan duzetz. Azken minutuan gaude 3. laurden honetan, oraindik ere 12 goitik. Bilbotarrak. Berdin jarraitzen badu defensarekin ikuste eta aukera izango duela mendikan laurdena bukatu baino lehenago beste ustarte bat jokaldi bat antolatzeko aukera izango du, bestela opari bat emateko aurkariari nik uste hobe dela, ez ustea, ustarte eskaera hori. Gist, tirukoa du, ez da sartuko errebotea, Basile Iadisek, Hamiltonen lana ondo hor, Zoric bere lekuan utzi du eta ez zaiz sartuko, Bikoa da Basile Iadisena, baina zein garrantzitsua den horrelakoetan kanpotik ere asmatzea, ez da? Transizioan, agian Unicaja jokalarik espero zuen luze jokatzea jokaldia, eta segundu pare bat edo ustea, baina Unicajako taldearentzat, baina oso ondo erabaki du hor Basile Iadisek. Williamsek begira, zei aurtiketa atera duen, horrela bukatu da. Laurdena 57, Jeskapek 55, Unicajak 12 goitik Bilbotarrak. Azken 10 minutuak jokatzeko prest Miribilan hemen, bai zaleak eta baita noski protagonistak eurak ere jokalariak. López, Grimau, Basile Iadiz orain irumoduan, Mumbrú laulanak eginez, eta Hamilton barrurako. Noski, Moerman faltaba eta berandu iritsi baldin bazarete, gogoan izango duzue, Moerman lesionatuta dagoela, soleoan, pare bat hiru bat asterako, jokatu ezinik egongo dela, eta noski, hori rotazioan igarri egiten du Katxikarisek. Bai, baina beste jokalari batzuk minutu gehiago jokatzen ari dira, bai Basile eta Grimau, eta badirudi etekina ona ematen gainaz bere taldeari, askotan ez dakizu, zer da nobena, edo okerrena, baina orain arte, kanpokaldetik ere oso ondo ari da jokatzen, oreka handia bilatuz, eta burua uste galantak ditu repesak, ez bakarrik barrukaldean, bizi kanpokaldean ere, errotazio laburragoakin, baina oso ondo ari den jokatzen taldea dauka, aurrean. Raul Lópezek keinua. 12 goitik azken laurdenera, oso datu polita da hori. Kale egindu ala ere Grimauk jaurtiketa horretan. Semi Urtasun, Nafarra, Iruñakoa, Gistek, jaurti, eta sartu erraz, orain bai, Mumbruk begiekin defendatu dio. Bai, agian ez zuen espero, orekatu arte jauzi hori ateratzea, baina oso ondo egindu atzeraka. Urrat bat eman ondoren eta punteatu gabe oso errez izan du, jaurtiketa hori Gistek. Hamilton, errebotea ere bai, eta orain ezkerre. Garrantzitsua da oso, jokalari hau barrukaldean konfiantza ematen du, berari baloiak pasa ezkero ez da kokiltzen, erantzukizunak hartzearen aldekoa da, ez da? Hori garrantzitsua da taldean. Partia ederra dira betetzen.
defentsan lan bikaina egiten, baina erasoari begira harrigarria, Ze fizikoa, arnaz estuka dago, baina atxeen aldi guztik aprobetsatzen ditu, Hogeiko valorazioa dauka, oraingoz, 19 puntu sartu ditu, eta bera da partiduko jokalaririk onena oraingoz. Vázquezek keinua, Williams. Oso ondo Hamilton baita defentsan ere. Mumbrú, Basileiadis bestaldean. Haze pena, gainera gero Basileiadis berak ikutu egin du, ez dio, baina ikutu egin du. Gehiegi loratzea zen jokalari. Bai. Besteak ere ez direla ez hankamotzak eta ez da eskumotzak ere ez. Ez da ikusten. Ez da ikusten, baina bai, argia izan da, Ondo ikusi dut jokalariak. Nahikoa ikusi dugu, bai. Berak ere badaki gainera. Williams barruraino, ez. Ez dago Unicajaren kontra lasaitzerik. 10 diferentzia. 8 minutu terdi partida bukatzeko. Personalaren bila zen hor Mumbrú. Basileiadisek zer egin behar duten lagunek esan, Lópezek irukoa, ez. Eta errebotea hor Vázquez eta Jiménezen artean. Ies egin dio, esku artetik baloiak, oain urratxak urtasun du. Pozik, Raúl López. Zein espresibo, ez da zein beroa den mutila partiduan sartuta dagoenean, eta nola bere buruari ere animoak ematen dizkion ez bakarrik erasoan. Erasoan kale eginda gero defentsa hon bat eginez gero, earki. Gaitzerdi. Garrantzi handikoa izaten da, horrelako komunikazioa gainaz, kantxa armaiakin, armaiak kantxara, eta baiko bakarrik Grimau, bai! Honek ere, nola jaurtitzen duen ikusita ez da? Berezia, oso berezia da. Bai gero, zuek hainbeste urte jokatzen, entrenatzen gazteekin. Holakorik ez da erakusten. Hori, makina bat entrenatzailea lehen diko ziren hori konpontzen, baina. Bai, eta hor Carlos Jiménezek eta Hamiltonek olako, ikamika ere izan dute kasu honetan, berriro Karduk bakea jarrena izan du euren artean, eta berriro lehen jokora. Urtasun eta Basileiadis, defentsa gogorrean, Greziarra, Vázquezek barrura, ondo Grimau, Lurrera López, Williams, irukoa da, pena daba gero, Nola borrokatu duten baloi hori bai Grimauk eta bai Lópezek, eta hala ere Williamsen eskuetara iritsi, antzegoen, beste gabe, eta irukoa sartu du, ona da noski. Eta pixkanako hurbiltzen markagailuan, Unicajako taldea, orain arte laurden guztiak irabazi ditu Eskola Bizkaia, baina orain gontan 4-7 dagoeneko. Pertsonala egin diote, Grimauri bai. Indartsu sartu da, konfidantza osoz, paseare ona eman dio Mumbruk. Eta bitxi repesa korrika biztean junda, falta protestatzea, baina bapatean Vázquezek onartu egin du falta, eta bapatean etere indar repesak esan ez dezala joa. Bai, Grimau eta Vázquez elkarrekin jokatutakoak dira. Makina bat urtetan, Euroliga giazitakoa, ligak ere bai. Grimauk, jaurtiketak. Librea. Mumbruk atxenaldi bat merezita hartu du, 8 errebote dara matza jokalarioak eta 5 puntu. Jaurtiketa batzuk zaizkio sartu, iruko jaurtiketa irekiek, baina bestela partida oso ona darama Kataluniarrak. Mumbruna gogoan daukat bat partidu aseran. Hori sartu du bakarrik. Gero ezin. Baina Mumbrú ere beti gehitu egiten duen jokalari hoietarikoa da, ez da? Urtasun, barruraino, errebotea Grimau. Eta pertsonala Vázquezek. Batetik, defentsa ona Urtasuni, eta bestetik ero ezinaren pertsonala. Kirolez kontrakoa, ez da? Hori, jendeak kirolez kontrakoa eskatzen zuen. Falta taktiko bat izan da, bai. Segunetan nun pitatzeko arriskua dauka, baina ikusita nola dagoen partida nik uste dut. Orain arte gainaz, ez daukate lan erreza epaileak, baina nahiko ondo ari da zuzentzen partida. Ez dira protagonista, eta ez da hortzi. Aspaldi ikusi ditugun partiduak ikusita gero. 4 segundo baino ez, Raúl Lópezek. Bera bakarri sartu behar, jaurti, eta sartu. Hau zera, Raúl López. Zenba bider ikusi dugu jokaldi hau, Eta nola ari diren gozatzen miribilako ia 10.000 zaleak. Errebotea Urtasunek.
pertsonala Raul Lopezek. Zenba bider, Raul Lopezi. Igual da Euroligan, Endesa Ligan, hemen Bilbon egon denean, beste talde batzutan izan denean. Barrurantza joan, pausoa atzera, gorputza bota eta klak. Talentu izugarriuko jokalaria da, eta behin eta berriro erakusteko, zaindu berreko jokalaria beti, aukeraria ez. Eta gainera galdetzen diotenean, ea jokaldi hori nola ateatzen duen beste bider ondo, bera konfiantza duela, eta ondo aterako zaiola uste duela. Milak aldi zein duelako. Hori da. Ia repesak zer dioen. Play 3 side. You are inbounded. Okay, screen a little bit higher. Higher. Go on opposite side. Screen him. Pop. And shooter in corner. Okay. What's name? Rimau cannot score basket, guys. It's really tricky. Okay, if Rimau scores on this speed, it's okay. A little bit more tough. More tough in this kid. You are physical, much more physical than he. We got 2 fouls. Bi falta baino ez dituztela bai bintzat, bata besteari gogoratu diote bukatzeko, eta Hamiltonena, Hamiltonena Hirurogeita bost eta 52. 6 minutu falta dira oraindik. Miribilan, Bilbao Basketek oso ondo bideratuta dauka gaurko partidua. Williams, baina hemen noski norgehiagokak bukatu egin behar dira. Ez dago konforme Raul Lopez, Hamilton atzetik etorrita txapela ipinita zen, baina personala adirazi diote. Raul Lopezi, zorionak ala ere, joko antolatzaileak Hamiltoni, hor da jokaldia errepikatuta. Polita zen ba, Hamiltonena. Eta nola den, Raul Lopez. Honek ere, epailei esan beti esaten die zerbait, baina hain on itxura dauka, ez da? Eta hain da edukatua... Bai, eta errespeto handiz beti, ez? Horregatik, hitz egiten duenean. 75-52. 53. Amabi goitik. Errel. Oraindik 5-55 partidua bukatzeko. Hamilton ez, pasa eginda hor, indar gehiegi. Azkenean baloia Basileia dizek, ondo. Errebotean, bigarren aukerak ere zein garrantzitsuak diren. Oso ondo kargatu dute hor Hamiltonek eta Arbelek eta bien artean, ez? Lortu dute, lapurtzea baloia. Raul Lopezek, irukoa, pozik. Ikeko mutila, pozik Kataluniakoa. Eta Grimau zalei txaloak eskatuz. Badakite eta partidua orain garaipenetik oso gertu dagoela. Baina Unicaja da aurrean. Vázquez eta Arbel. Gorputzarekin oraingoz. Ez duela balio Simonek pertsonala egin duelako erasoan. Zein garrantzitsua den norberaren uztaipeko lana ere bai, ez da? Oso ondo ari da babesten gainaz bere errebotea, ez? Hor agindu du orain arte Unicajak liga hontan, errebotean oso ondo kargatuz, baino orain arte alde nabarmena, ez? 32 errebote daramatza Jeskara Bizkaiak, eta 26 bakarrik... Diferentzia da bai hori. Lehen Juanek gainera aipatu du datua. Errebote gehien jasotzen duen taldea da, Endesa Ligan Unicaja. Bai, eta komentatu behar nuen, horretaz gain. Ointxe, besarkada bat eman eta gero, aurkira joan da Raul Lopez eta Miribilla zutik. Araba! Hauxe besterik ez zuten behar bilbotarrek. Basileia dizen, irukoa. Berak esaten du moan, on fire. Zutan, bero-bero eskumuturra. Eta berriro ere markagailuan 18ko aldea. Bizkaitarra goitik, Urtasun. Ez da hori sartu, errebotea Zizisek, ez dauka bizkor jokatu beharrik oraingoz. Bilbao Basketek, baina konfidantzaz daude, eta begira Hamilton. Txalotzeko moduko jokaldia baikero, eta ez bakarrik bere taldeko aulkian diren lagunek, baizik eta baita zale guztiek ere.
Euroligako taldea dela. Honako hau diote hemen zaleek, igaz bai eta ondo aurten Eurocup jokatuko du Bilbao Basketek eta gustora, seguru nago ikusiko dituzte partidu horiek ere hemen Bilbon. Ze egia da, azken urteotan, zale talde handi bat sortu dela eta leialak direla. Bai, hori egia da, ez? Eta gozatzeko motiboak ere badira, ez? Ikusita gainaz... Hori normalean horaxe izaten da, ez da? Jendea gozatzera etortzen. Hori da. Eta ikusita gainaz zen hortasuna erakusten duen taldeak, ez? Gero eta hobeagoa. Eta hori aurte, ondo pasatzeko parada izango dutela. Calloway, berriz ere, Zoritxi, Dragic, orain oso ondo jokaldia. Unika jakoek ez du balio, pertsonala Grimauk, baiez, baina jaurtiketak ez zuela balio, ez Erdan? Berak, besoa jaso bai, baina hola ez, esan ez. Bazekilako, nuen egin du falta eta noiz. Eta Zoritx desagertuta, lehenengo laurdenean 9 puntu lortu ditu, eta 9 erekin jarraitzen du, oso ondo defendituta. Jarraitu izala horrela. Eta Herbel eta Hamilton lan bikaina betetzen. Egin ditzala puntuak Euroligan, edo Endesa Ligan Euskaldunen kontrako partiduak ez diren hoietan. Calloway. Limari ondo, berriz ere Hamilton eta baloia Fisisek. Zoaz aurrera Bizkor Fisis. Horiz eskatzen zion Katxikarisek. Herbeli laguntzen gelditu da eta Greziako antolatzailea. Herbelek urrunetik, bai! Orain dena alde, aizea alde dauka Bilbao Basketek. Zigorra galanta jasotzen hori da, gaur Unikaja. Bai, Grimauk pertsonala egin du, atzekaletik besoa luzatu du. Eta alaxe ikusi du Anakardu epaileak. Utxarte egongo da, Jasmin Repesak eskatu du. Berak badaki, partida galduta dutela, baina oraindik denbora badu azkeneko bronka botatzeko bere jokalariai. Eta bide batez, Miribilan zutik, lehen esateren nintzen, Raul López aurkiratu denean zutitu dela jendea, baina guztiekin, jokalariki guztiekin oso gustora eta oso pozik Miribilan elkartu diren. 9.000 zazpiron eta 52 zaleak. Eta etxetik ikusten ari diren guztiak eraiz, beste albiste hon bat ere badaukagu. Garrantzitsua oso. Lagunaro irabazi egin dio Manresari 88 eta 89. Eta beraz, Donostiarrek aurtengo lehenengo garaipena lortu dute. Gozatzen bai, disfrutatzen pozik, beltzez jantzitako zaleak hemen Miribilan Bilbon. Honelako partiduak gustora ikusten dira noski, eta denboraldi honetan 5. garaipena izango da jarraian Bilbao Basketentzat, honela bukatzen baldin bada, 20 goitik eta 3 minutu faltan badirudi, ez da? Partidua oso ondo bideratuta daukala etxeko taldeak. Bai, zerbait harrigarria gertatu beharko zuen, ez? Partida hau gartzeko. Nire ikuspuntutik aginduko zuen oain ez dut entzun ondo, baina Repesak presioa, urbiltzeko zerbait markagailuan, edo zerbait defentsa gogortzeko, baina nik uste dut arriskuan ez dagoela, ez emaitza. Ondo hor, Mumbrú eta Herbel, Zizisen gana joan dira bi defentsak, eta Herbelek aurrera eramatea lortu du baloia Mumbrurekin batera. Zizis. Bestak beste, Repesak esan die bere jokalariei zuten porrota aurpegi hori aldatzeko, ez? Piskate igual besoak etxe dituzela, eta hori aurpegiratzen ari zitzaien bere jokalariei. Amaiera arte borrokatzeko. Irukoa Basileia dizek ez, errebotea Herbelek ez du jasotzerik izan Calloway, barrean dauka Zizis. Lima, taulan lagunduta. Polita jokaldia. Oso, kontrarazo bikaina, bizkorra eta ondo bukatutakoa. Mumbrú eta Zizis. Lau izkinetan ipinita orain. Bilbao Basketekoak. Denbora noiz pasako. Zai, ez du hor bestela, Basileia eze jaurti egingo luke, baina orain noski buruarekin ere jokatu beharra dauka. Pertsonala egin diote Zizisi.
barrurantza sartu da hori ere, beste baliabide ba noski. Bai, Geskrapek ez dauka enpresarik, ez? Landu jokaldiak erlojoakin jokatu eta azkeneko momentuan aukerarik ez baldin sortzen sisteman bidez, buruz bukatu, ea lortzen duen faltaren bat, oain bezala, bonusean sartuta daude bi taldeak eta pentsatzen dut hortak jokatuko du. Entzun txaloak! Zutik Miribilla! MVP. Eta Zisisek bikoa bitartean. Hamiltoni MVP-a dela esanez, 22 balorazioa dauka. Kalogoi barruraino pertsonala. Herbelek. Bi minutu falta dira. 75 eta 57 markagailuan seguruenik Kalogori etzaio gustatu. Partidua dagoen moduan dagoelako. Horregatik, ez falta oso gogorra izan denik, izan delako, baitzik. Ikusita ze goeran dagoen partidan, ez zuelako merezi ez. Hainbeste gogortasun erabetzea. Ustalduzue gaurkoa Bilbao Basketek denboraldi honetan egin duen partidarik borobilena dela, zuen ustetan? Bai, noski, eta gainera aurrean zein daukan ikusita, ez da? Bartzelonaren kontrare jokatu zuen, baina orduan Barça ura etzen oraindik danok ezagutzen dugun Barça, ez da? Baina Unicaja hau, bai, eta gainera bolada oso honean zetorren. Oso ondo jokatzen ari da partida, eta, bikoiztenia ia valorazio arloa, eta ez hori bakarrik, lerro guztietan nik esango nuke aulkitikan hasita, bukaeraino. Ara, gainera, nola borobiltzen dituzten jokaldiak orain ja, ispiluari begira bezala ari dira, ez? Zer nahi duzu, joku polita bai egin egingo dugu hori ere bai, joku polita ere bai, bat eterdi partida bukatzeko, Calloway, pertsonala, Rakovicek, ez dago konforme Rakovic, baina bosgarrena du, oker ezpanago. Bai, desorekatu egin da eta besoak nahiko garbi erabili ditu. Alare partida polita jokatu du, ez? Rakovicek minutu gehiagire ez, baina egin ditu 10 puntu, valorazioa 12 puntura eraman du, 4 errebote ere bai. Borroka handia gainera, Bai. Oso borroka larri ikusi dugu. Barne jokoko jokalari guztiak, ez? Herbel, Hamilton, baita Rakovic ere ez, batzekiten agian Unicajako barne jokoa oso indartsua, oso altua dela, benetan boteretsua, errebotetan honenak, eta bereziki saiatu egin dira gaurkoan. Sei jokalari Unicajarenak kantxan, baina Calloway doa aulkira. Antolatzaile petori gabe jokatuko ditu atzeneko minutu eta 30 segunduak. Erasoan berriz ere Unicajakoak eta sartu egin du Simonek baloi hori kontuz. Utxartea, Utxartea, bai, utxartea eskatu behar, ze noski, diferentzia 14 jetxi da, 14 puntu asko dira, bat 27 falta denean, baina, hemen egindako lana orain ez du alperrik ez bestean utzi nahi, Katxikarisek ondo dago utxartea. Bai, boste tortzeko partziala jaso du, hemen akats bat egin ondoren Mumbruk, ondoko marrazikan aterakotan baloi hori, eta ondo eskatutako uzkarte, zuzentzeko gauz batzuk. Uztai bat apurtu egin dela, uztaiaren taula, kristalezko taula apurtu dela, horregatik partidua luzatu egin da, baina itxura batean kalte Unicajari egin dio. Norgehiagoka geldi egon den unearen. 1:27, 14 goitik. Bilbao Basket, Geskap. Basileia izek baloia esku artean, Zisis eta Dragic, aurrez aurre. Ez dute pertsonalik egin nahi oraingo Unicajakoek. Zisis, honek ere, 6 segundu faltan izan arte. Itxaron egin beharko du, ordoa Zisis, barrukaldera Mumbruri, honek jaurti. Uztaian jo eta kontrarasoa egiteko moduan dira.
eta egin dute, burutu, egin dute Unicajakoek. Azken minutua, 12koa da diferentzia. Bestalde da pasa egin beharko du Basilaiasek, hori da. Eta orain Zisis aurkitu du. Berriz ere, jokaldia lasai. Ba, eskerrak puntu askoatik, Goitik zegoen, 20gatik ere izan da. Ez dutu egin du bere defensa gehiago arriskatzen, badirudi presioa galdu egin dutela erasoari begira, azkarragoari da jokatzen Unicaja alaitasunarekin, baina pentsatzen dut aberasari begira egongo dela repesa, ez, agian, edo helburu horrekin, ez, helburu hori saltzen jokalariei. Zizisek bai, lehenengoa. Eta bigarrena orain, jaurtik eta librean. Horba, Bilbao Basketek irabazi egingo du, eta 5-1 ipiniko dira sailkapenean onenen artean. Valentzia ere horrelaxe dago, Real Madrid berriz lider nabarmen, baina ona da hor goikaldean eustea, konfiantza ematen du honek, eta ez hori bakarrik, asteazkenean Eurokapen hasiko dira, eta Eurokapen hasteko ere ondo mutilak. Hogei segundu besterik ez, partidua bukatu bezain laster, albistegietara joko dugu, Basilaiadisek irukoa! Bai! Elkarrizketak eta gainontzeko azterketak gero albistegietan eskeniko dizkizuegu eta gainontzeko kirol emankizunetan. Izan ere, ordu biterdiak laster dira eta bukatu da partidua, 82, Geskapek 75, Unicajak, Lagunarok eta Geskapek irabazi egin dute, hala egingo aldu gaur, Caja Laboralek arratsaldean. Eskerrik asko, Josan, Juan, gero arte danoi.